Atxaldeon deneri ongi etorri korrika abiatu dela eta guerearekin batean ogoita laugarren korrika atajatzetik ara segitu ahal izan duzue agian abiatze unkigarri hori atajatzeko plaza hortatik eta ara Siberuan bahna ibiltzen ari dela 10 egunez ibiliko den korrika Bilboraino arribatzeko lekukoa ibiliko da eskuz esku gau eta egun eta ara jubiletik segituko dugun ekitaldi bat nola ez Amaia Castrorene atxaldean. Atxaldean baitik. Untza. Bai, begira, programa polita dugu gaur atxaldean. Ara. Beraz, korrikako besaioa zuzenean emanen dugu gaurkan aldudetik, atajatzen abiatu baita, eta beraz, dona palaura oino elgarrekin izanen gira, Ara. naiz eta korrikak segituko duen gero, eta aste artean ere bai, kanaldudek zuzenean eskainiko du beraz programa bat, izanen dena, kanbotik lehuntzeraino kobidearena. Ara, behiz sartuko baita, Ipar Eskolegirat, korrika. Hori da. Ara, behin aterata. Nola senditzen zira korrikari begira, excitazio bat, edo pixat blazatia zira? Ez niz plazatia. Baina egia ezan, aste hau hasia intzin, ez nuen sobera kontzientizatu hasten zela astuntan, eta hor, gogoarekin parte hartzeko, gainera gure etxera biziki fite heltzen da. Hori da. Beraz, parte hartzeko gogoaekin. Gabuntan nahiko zira? Bai. Bon, ejaren daukuzu, sahi, zer duzun helburua eta nuen ibiliko ziren. Baditugu hainbat lagun bidean, jakin zuzenezko saio untan eginen ditugula konexioak korrikarekin, han baititugu beraz bi talde ibiltzen direnak, unarat Platontarat ere ginen zauzkigu hainbat gomita, hainbat sorpresa pentsatuak ditugu, eta ara, bideoak eta korrikaren kantu famatuak lehenagokoak eta ere sartuko ditugu. Nola ez, behiz hoitzeko eta giroan sartzeko. Nostalgiko jarriko gira, eta huartuko gira, zenbat zartzen nahi giran batik. Uste duzu, hori ikusiko emankizuna aitzinatu bezala bainan. Behar bat, demorai galdu gabe, joanen gira, lehen konexio baten egiterat, eta mementuntan aski gotaine aldean, Miren Dupui eta Aitz aldana han baitira. Miren Dupui, atxaldeon, norekin zira, ze pasten da mementuntan? Atxaldeon, bai, hemen gaur egun gotainen gira, bai, iduritzen zaiku, Euskalegi osoa atajatzetik abiatu dela bainan ez, gotainen ere baditugu korrikalari batzuk furgonetaren zain, eta hemen nire ondoan dut ikertzaleak alkarteko kideak, Robert eta Joel, egun hon. Egun hon. Presentatzen alde ikizien elkartia, ja burkiz zer egiten duzien, eta zer den zien helbuia. Ikertzaleak elkartia berrogeita bosteko elkartia duzu, zahartzen duzu. Gue sedia Siberoko erriko historia ikertzia eta jakina hastia duzu. Gehi hainitzetan, aitzin historiatik horaiala. Gue lana ikerketak dia, erakusketak egitia, konferentziak, bizitak idatiak, gue plazera handiena, gue laguner eta heritarer, gue jakitate berriak jakina hastia da. Eta heben korrikan behitia euskaen aldeko ekitalde batetan, zentako importatazuzun kilometro hoi ostia? Importantan duzu, jakina hasteko gue elkartia euskaen alde dela, egia erraiteko ez dizugu egunoz euska baliatzen, gue ikerketak, gue dokumentiak habo frantsesez dututzu. Bena isatzen dugu leku habo euskai emaitia, adibidez mintzaldietan. Ez duzu errez guentzat. Gue ahalak tipiak beitia,
Bena, nula egan, laguntza duzu, laguntza tipia, bena bihotzetik emanik. Eskerrik anitz Robert eta Joel ikertzaileak elkartean kideak. Segituko dugu beste elkarte batekin, Su Asiak elkartea. Egun hon, Egun hon, zuie? bergaltua, irraiten ahalde ikusi nur ziren eta zer egiten duzie Su Asiak elkartin. Suazia badiz aspaldi sortu itela, 1989 behitzen sortu. Laster beroita 10 urte, heltzen bagia, eta Suaziak betidanik euskain alde eta euskal kulturain alde eta bereziki Sibeoko euskain alde, Sibeotarain alde eta Sibeoko kulturain alde jauntzi dizu. Gaizahan egin dizu hatxaretik eta guai azken urte horietan libru hanitza gerazten dizugu, bon, Jones Casanova gilen hiztegia ara agerazi dizugu, talde batek 6 hilabetez jauntzi dizu hain guaikotzeko, eta emendatzeko bai, eta ondotik Peti girezen Siberotarain gramatika bat publikatu dizugu, bestalde guaia igututzu Jones Casanova agertzeko zien tekstueli baten agerazten, Kadetok Sibaren libru bateara gerazi dizugu, eta hola, eta dagin urtin Jean-Michel Bedertxagarrek eginen dian Pireneetako toponimiaz libriae geraziko dizugu. Lanpetuik zide hor din. Bai, urtoz, beti eraiten dizu libru eta gerazten dugulaik ondoko urtin pausatuko giela eta beti xede berriak batutzu, ahatze diteraitia aurten Beñat Solain aditza lana hedatuko dugula. Eta Beñat Solak diozu, edo euskain gramatika egin dienak latinistak ziela. Eta euskak, hainabea, euskak ez dizu latinaikin deus ikustekoik, ordin bemaneala jakatsi ditzu aditza nula jabili behar den euskaz. Eta hoi dizugu aurten ageraziko behala hor. Eskerrik hanitz, aktivitate hanitz, Su Asiak elkarteak kilometro bat ere korrituko du 14 kilometro hontan. Beste elkarte bat badugu ere bai, Gunia elkartea. Ordin Gunia duzu antzoki bat maulen, kuntatzen ahalde ikusi jaburki zer den, zer proposatzen duzien. Bai, ordin herriko etxian lokal bat duzu eta gu elkarte gisa sartu berri gututzu. Lokal hortan izigarrikoten gututzu, maule erditan hola, programazione artistiko eta kultural bat egiten dizugu euskaz, nahusiki euskaz dena, eta antzerki atelierak ebai, haurentako, gehitientako, hola, antzerki gune bat jarrikazten dizugu tokia konpainiatik landa, eta hor ekipa euskalduna gututzu, ordin oso kunten gututzu hola herri erdian izan dadin kultur, arte eta euska gune bat maulen erdian. Eskerrik hanitz, Maika. Bukatuko dugu azken artista batekin. Amaren alabak, Maika ere bai da amaren alabako kide bat. Jadanik da kazetari batekin. Amaren alabak sek duzie bai kilometro bat josi. Erraiten alde ikusi, jadanik aizide euskaz kantatzen. Zer engaiamendu hartu nahi zunukez euskar habosistatzeko wano zientaldin. Ebe, zakit, guai bagututzugu, bena ideia lukezu bardin ondoko ere inbean emaitia euskaz kantan aitzeko, hor ihitzek eta beste hanitzek kanto ezer bat bultzatu diziehan basabuian, gu kantatzia dizugu maite, euskaz. Tordin, plazehan itxartu behitugu horrekin, eta Euskal Herri osoan kurritu behikia horri esker, Lagun Franco egin eta izigarriko elkarte sare ezera ezagutu, voilà, euskak emanteikun plaze hoik jainatzi eta guai partekatu. Eskerrik anitz, kilometro hun, gizazie lasterka eta untxa prestatu edizio horrentako. Viva Korrika, eta viva Kanalude. Eskerrik anitz. Hala, 14 kilometroaren zat, kilometro hori lau elkarteren artean banatuko da,
Eta hor egonen gira, kamioiaren zain, furgonetaren zain, beste korrikalariak etorri dira ere bai, bide bazterrean gira eta egonen gira. Untsa da, Miren, ez duzu kantu bat galdegin, kantariek? Kantaria, bitartean agian, amaren alabakoak nahi badute gauza bat kantatu. Animatzen direna. Girotzeko, girotzeko pixka bat. Hola, bat Siberutaka batean. ere entzunarazteko saio horren astapenetik. Bai, kantatzen alduze Hitz kantu eta bat, maika. Ale, bai. bertso bat. Bibaziek. Hori. Batzu herria zonoit euskara zahantzi, bestek euskara maita herria gaitzetxi. Hizkuntza eta herria bere isez doatzi, bere nahi daukute kompreniarazi. Bata bertzea gabe ez daizkela bizi. Hemen alhabak zuzenean, kontzertu esklusiboaren zat. Ara, galdegite aski zen, Kamioia hurbiltzen da. Untsa da, mire esker, Miren Dupuy, beraz, bidetik, emanik giro horren jasta bat, eta atxa txiki pixka bat kantuaz gain lasterka egiteko ere. Xantza da, korrikadelaik zer nahi galdeiten alda, nor nahi. Bai, eta jende guziak bihotz honez erantzuten du, beraz ikusten da, konten direla haien eskoldetik pasatzea korrika eta kantatzeko pres direla. Hori da, gotainen ginen hor, janen dugu fite-fitea, zoin izan diren, madakigu Euskal Irratiek ereman dutela lehenbiziko kilometroan lekukoa, baina besteak beste izan dira Siberoko ikastolak, izan da prefosta, atajatzeko elkartea, Siberoko feministak, altxalili ere izan da, aurtengo maskarada, zuimatzeko maskaradakoak ere, hor ziren, nola ez, eta gero, idauze mendiko egiko etxea besteak beste muskildi bizi, eta ara hor entzun ditugunak ebentik, ustaro eta amarren. Alabak, ez gira bakarrik amaia plato hontan. Ez, gomita bat dugula ikusi dukezie, beraz Gorka Perez, ongetorri, mila esker bildurik. Mila eskeranitz gomitagatik. Beraz, gaur aipatu dugun bezala sajeran, gauza desberdin hainitz aipatuko ditugu, eta zu dinazira kirol baten aipatzera, baina kirol bat batzuk gerota gehiagok ezagutuko dutena, baina ez dena hainoikoa, Jose Kambudo. Beraz, espikatzen aldi guzu, zer den? Jose Kambudo, badugu geroz eta praktikantegiago Euskal Herrian beharrik, hortan bizki konten gira, da japonetik aduden arte martiala. Berez, denai dedikatzen da, aurra, handi, txiki, heldu, zahar, gazte, denentzat. Asmo da, albezain bat jende urbiltzea kirolaren gandik. Orduan, guk baitugu modalitate desberdinak, antolaketa desberdinak barkatu, topaketak antolatzaitugu urte guziz, 3 aldiz Euskal Herri guzian, izan dadin iparaldean eta egoaldean. Oroak gure ekitaliek elkartzaituzte ehun eta 150 pertsona artean, gutxi gora bera. Eta, Espikatzen alduzu, zer den arte marzial hori pixka bat? Sekretu bat da. Ez dakiten entzat. Berda, iniziatua izan eta... Nik egin nuela txikitan, zure aitarekin. Nork ez du egin nire aitarekin. Hau da galdera. Ikastolan, baina hoitzapen biziki lausoak ditut. Errazu. Orduan, berez, guk badugu kimonoa, arte marzial guziak bezala, gurea berezia da, zenta baitu bi kolore, urdin eta xuri. Egiten da denetarik Jose Kambudon, orduan, bada ukabiltzangoa, ditzen guna bokseoa oroak, izan dadin gorputz guziarekin, kondo, ostiko eta bar. Badira proiekzioak ere, nola norbait lurrera eraman, lur kontrola, eta gero bada ere parte biskat tradizionalagoa edo biskat klasikoagoa, izan dadin aiki parte giltzak hori dena, baita arma tradizional japonesak. Joiten naiz makil batzuetaz. Hauek dira, gomazko makilak. Egia da, barkatu, tradizionalak ongi dira
tranquil egiteko, baina nahi badugu pixkat kemena gehiago bota, aurra izanik edo gazte izanik ere, behar dira gomazkoak ukan. Horren baitugu gomazko makilak espresinak ez minukaiteko eta borrokak igazki egiteko jolasean. Zer da, karate edo judo edo lako batzuen aldean, ez dakit bada filosofia berezi bat edo mundu berezi bat Jose Kanbudoaren inguruan, olako, ez dakit, balore berezi batzu? Bai, beti, arte martzialetan oroak beti badira baloreak, gero bakoitzak emaiten dio balorea edo ez, hoi da idea, baina guk hasteko nahi duguna da elkartasuna. Albezain bat jende desberdinei ematea parada praktikatzeko oroak, baita ere respetoarekin, partailetza harreman iza biziki importante dugu guk, Jose Kanbudon, da hartu eman, hori da harremana, orduan nola partaide gisa emaiten diozu besteari behar duena, eta nun nola zuk ere hartzen duzun hori bestei, eta hola, pixka bat nola ezan harremanak sortzen ditugu eta aurrera goazko. Zure t-shirtan ere... Harreman. Bai. Filosofia hori agertarazten duzu. Aipatu duzu, adin guzietara zuzendua zen praktika bat zela, badituzie, zinez adin guzietako parte hartzaileak edo praktikanteak? Bai, gure, berezia da gu zenta Euskal Herrian gaztenak izan behar ditu 3 urte. Zaharrenak behar ba 80 piko. Bistan dena ez da behar praktika adin desberdinetan, ideia da gehiago osasuna adinarekin taitsi antzekoak, mugimendu pixka bat oreka, ez erortzeko indarketa egitea eta abar. Ideia da erantzutea ere adin kategoria bakoitzaren beharrei, bistan dena. Gero txikiak egia da kemena gehiago botatzen dela, bada denentzat normalki, xerrekin. Nola ze Euskal Herrian ejotu da praktika hori? Aipatu zu, nera eta. Bera izan da lehena Jose Kanbudo ekartzen unat, bera izan da deskubritze bat, eta berak lehenago egindu denak bezala uste txikitan, judo, karate, ez dakitze arte martial. Eta azkenean, harrapatu du zerbait pixkat kompletoago. Jose Kanbudo antopatu du Jose Kanbudo asmatu duen pertsonak, eta berarekin entrenatuz, hartu da, bazela zer egin eta zer eman jendeer. Hortan eziketa bidez, kilola bidez, eta... Bere ideia izan da, pixka bat desafio hori 80 markadan jarduerak sortzea euskaraz. Barnek aldean, kostaldean, egoaldean baita ere, zenta ere badira klubak orain egoaldean, baina asmoa zen, edatzea heziketarako zerbait, kirol bat euskaraz, Euskal Herrian. Biziki interesgarria da, jaiten zunaz, eta egia da ikastoletan edo euskara ikasten da, baina gero aixialdietan edo ikastolatik kanpo batzutan zaila dela, eta hainitz iztegi lantzen da olako kiroletan, egia, gorputzaren atalak, mugimenduek, eta dute hizkuntza eta iztegi zehatz bat, beraz pentsatzen dut, badela galdea, ibiltzen ziste nun konkretuki? Konkretuki gaur egun badira 12 klube desberdin Euskal Herrian, bada galdea egia da, batez ere haurentzat eta helburua da Euskararen segida egitea ikastolatik edo eskolatik kanpo, baitugu bai ikastolatik jendeak, baita ere ikasbitik, badira ere egerteko nire ikasle batzuek ez dute ez da Euskaraz ematen. Hala ere klasean dira eta Euskara entzuten dute, ona asmoa da batean ere jende hurbiltzea Euskararen gandik, edo nor izanki. Klubeak dira batez ere egoaldean Altsasu etxarria ranaz aldean, Sakanan, bada ere Erandion, eta ipar aldean, kostaldean nerekin badira klasak Hiriburun, Azkaine eta Urruñan, eta gero bagoaz pixkat Sakonago Euskal Herrian eta bada Pagolan, Anauzen, horten, Bidasunen, Donapaleun, Isturitzen, pixka bat denetan. Sare eder bat. Saiatzen dugu. Susenduko nuzu trompatzen maniz, baina horretzapenetan badut Jose Kanbudan bazen Euskal Selekzio edo oingisako zerbait etzen izan olako zerbait esplikatzen alduzu? Izan da bakarrik behin zen, eta debekatua izan gira gero berri egitea. Bai, izan da komplikatoa. Frantses Federakundak debekatu digu berri hori egitea. Irabazi genulako. Hori da. Seleskiago joan ginen Bratislavara, Slovakiara, Euskal Selekzio ofizial batekin. Ofizial bederan ezagutua Jose Kanbudo Federakundearen gandik. Aldiz gero berriz presentatu ginearik Frantzian txapelketa batean ber moduz Euskal Selekzioarekin. Frantziako Federakundak debekatu zigun berri hori egitea mehatxo batzuekin. Txapelketak egiten dira, badira nola pasatzen da? Dira bojoka batzu? Hori da, badira txapelketa mota desberdinak, guk topaketa nago du itzaz, eta ideia ez da kompetizioa sortzea jenen artean, baizik eta elgar aurrera araztea, baina gero nahi duten entzat badira ere txapelketak, guk adibidez parte hartzen dugu txapelketa nazional eta internazional desberdinetan, batez ere, azken denboretan, Frantziako txapelketetan,
Bon. Asmoa da ere berdin modalitate desberdinekin ibiltzea, makilekin, borroka osoa, ukabil zango proiektzioa, bada ere kata, dakiten entzal, dira enkateamenduak, dira mugimendu segidak, eta gero badira lehiaketa teknikoak, da binakako, elgarrekin arteko, demonstrazio antzeko bat. Ados. Eta badira Euskal Herrian olako jaiten duzuna topaketak edo idekiak direnak publikoari, behar bada kuriositatea dutenak, ez dakitenak hasi nahi duten edo ez, baina ikusi nahi luketenak zeria egite duen. Alduzu egin zenta kasualitatez, deia ukaituko jendak etorri direnak, eta gero izena eman dutenak. Olako kasuetan beharrik, xantza ukan dugu. Bai, posible da, biztan dena helburua da ere ikusgai izatea denen partez. Orduan, biztan dena parte hartzaileak dira gure kideak gehienik, zenta behar dira alaire barkatu entrenatu eta alaire segipen bat ukaiteko guk pedagogikoki interesatuko alaire ezagutza ditugun jendeak entrenaraztea. Baina nahi baute jendeak begiratu eta gero informazioak hartu biztan dena ongietorriak direla. Ados, biziki interesgarria, egia jan. Ez dakit zuri gogoa piztu dizun, baina... Nik garaian judoa egiten nuen, nintzen lagun batzu Jose Kanbudoan, eta makilak eta ikusteak, guk ez dugu hori. Ez oraindik. Zu gogoan dituzu mugimenduak eta... Bat ere, sobera urrunda, baina egia egan, gogoa sortzen zaut pixkat olako kiroletara, ez dakit urte guzien seitzeko, baina ikastaro batzu hartzeko, edo gauza desberdinak ezagutzeko. Zu erakasle bezala ibiltzen zira, borrokak egiten duzu, zertan da zure... Zer egiten duzu zuk, Jose Kanbudoan? Jose Kanbudo egiten dut, deia. Bai. Eta ni erakasle naiz kostaldean gehiago, hiriburu, Urruña eta Azkainen. Eramateitut klaseak 3 urtetik goiti nahi duten adin arte. Utsi gora bera, eta oroak ni horren ondoan ere bai segitzen dut nik borrokak egiten, nahi du kompetizioetan parte hartzen eta bar. Egeda azken urteetan pixka bat gutxitu dut. Zenta momentu batean hainitzi biltzen izan esker eskoin, Europaren itzule egin genuen momentu batean txapelketa desberdinekin. Hor orain, gehiago da behin urtean edo bializ urtean, gehiago forma txikitzeko eta helburu bat txikitzeko buruan, baina tranquili. Eta zenbat, iparaldean eman dezagun, zenbat aur edo heldu dituzue zuen kurtsuak segitzen dituztenak. Ukaiteko ideia bat? Orduan, ideia bat ukaiteko, deia hiriburu Azkaine eta Urruña artean badira 110 pertsona segitzen dituztenak klaseak. Oroak Euskal Herrian baditugu gutxi gora bera 450 eta 500 pertsona artean. Bada zer egin Euskal Herrian bertan beraz topaketak antolatzeko. Bada zer egin eta bada zer antolatu ere bai. Ostion, saratzen zinaukun zu pagola jazirela sortzez, baina pagola xibero edo basina barriko aldea? Deia egan nahi dut, ne hor ez da perfektoa. Aldu dela egiten dut, ni basina faraldean. Baina erreka batek du separatzen. Hortako. Bortxaz pasten zira alde batetik eta bestera gero, ni basina farron nintzen gero. Baina beti ere xiberotik urbil, urten korrika atajatzetik abiatzen, zakit, zerbait berezia sortzen dauzu, emozio berezi bat? Ani horretzen zenbat aliz korrika ikusi dudan pasatzen oskase lepotik. Ara? Eta gauaz, egunez, eta betien behi amaten duela ere indar piskat ematea olako kasutan erritik urbil pasatzen, egia motibagarri dela ere. Usten ditugu maulen dira momentu untan, lasterkari. Gogo emaiten du, frango da. Amaia, aipatzen ziren orain arte ez dela sentu, baina abiatzen delaik atxalde hortan. Abai. Akapatzen du baina kaskifite. Gainera gaur pasatu naiz Donibane garazitik, eta ikusi ditut ostalariak etxe edo ostatu aintzinetan ezartzen pankartak, hasten da girotzen eskualdea eta polita da. Nun eginen duzu lasterka gorka? Nik uste dut goizeko lauetan Urruñan. Ikusi baina merezidu klasek eta gero, fiskatlo eta gero korrika itxat. Eta nola baduzu kilometro bat hartua? Ez, horten ez gira antolatu, txarrak izan dira horten katastrofikoak, badugu helburu hori dola urteak egitea, eta espero dut emendik 2 urte egitea azkenean. Zait motibagarri egitea gure kideen zat, eta korrikaren zat oroak. Bai, ikain. Ikusten dugu, lekukoa ibiltzen ari dela Siberuan barna, La Pazen, hori La Pazen da korrikaren ekibalentea. Biarnesak dira horiek? Edo Oksitaniakoak? Nik uste edo katalanak. Berba, zuzukiri bat egiten dut? Oksitandarrak alan. Geri dira biarnoko behiak, Oksitandarren gurutziak ere bai, maulen pasatzen. Ari dela korrika momentu
guntan, Siberioko hiriburuan. Jendetsua abiatzea ere. Horako aroaikin, etzen estakuruik. Bai, segur. Kajikarat ateratzeko. Hala, konexioak eginen ditugu bidean ditugun taldeekin. Begiratzen aldugu, pixka bat, giroan sartzeko ere artxiboko bideo batzu baditugu. Bidez, 2017an Maule eta Larzabale artean, 20. korrika zelarik, ez da hori igortzen dauku zuen. Pixka bat, giroan sartzeko, joitarazteko ere... 2017ko edizioa nola zen, ze itxura zuen, badea horren ikusteko banerarik. Atzoginen ume eroak, ametsuz bateri lotuak, gizartearen emagalduak, bero eta harroak, gaur aldiz eta milaka, jendea doa lasterka, ametxorren atzetik presaka, hausen bada korrika. Zaharra, batzeko gauza zatarra, ahalgearen sustagai bakarra, beste guzien artean zakarra, gaur aldiz arazua hitza, bila ostoen emaitza, gure izatearen hatxa, eta herriaren bihotza. Ez da oino oskasen, korrika. Horiek 2017ko irudiak ziren, pixka bat berriz ojoitarazteko ere nola izan zen. Gorka Perez ojoitarazen dugu gurekin zirela. Erran duzu gaua zein behar duzula zure kilometroa. Kilometroa edo kilometroak? Zer da helburua? Kirolari batek badu zera bat atxikitzeko, maila bat emaiteko. Kilometroak bai, initut bai. Eta zomat? Ez dut hori dit planteatuz, eta nahi nuke egin dola 2 urte bezain bat. Egan nahi du? 42. 42? Bai. Hori egingarria da, nola kirolariek hartzen duten ejonka fisiko bezala korrika berdin niz, baina. Bai, zomat inen duzuzuka maia. Dotzena bat egin nahi nituzke bai, gauguntan. Bai ongi da. Nik 42 tema dut, ez da kilometro izanen, Inen dugu beste zerbait. Berbada ipatzen aldugu, orain arte nok duen lekukoa eraman, nunken momentu honetan, ikusten dugu Mauleko petxakan, Hori da. Irudi ederrak, amnistiaren aldeko ikurra, palestinaren aldeko banderak. Bai, hor koloredun kea ere agertzen da. Beraz, hor, pentsatzen dut pitxu, Palestina askatu eta presoak eta labek dutela ere maitan. Elgarte horiek elgarrekin ere manen dute, pentsatzen dut hor. Bai, pentsatzen dut ez dela egiko etxea momentu honetan. Izaiten altzen, Palestinako banderaekin. Eta gero, Siberoko botzak hartuko du lekukoa, eta Subukotarekin. Eta bai, gero liseoak ere izanen dira, Mauleko herriko etxea pixka bat berantago, Maulen irudi ederrak badirela momentu untan, ez dugu konexiorik eginen zuzenean Mauletik. Berantago inan ditugu beste konexio batzu, Ara. eta Mauletik bildozera buruza joanen dako jika.
eta segituko dugu, beraz, bidean bahna. Ez dakit, zer den zuen, lehen hoitzapenako jikarekiko, gisa behar bada, edo zertaz hoitzen ziste? Gogoan duzuzu gorka? Donapaleon. Donapaleon? Bai. Bai. Kipitan? Bai, eta horretzen iz, nork zuen lekukoa zen txomenidiak. Ni baino piskat zarego zen... Miretsi zinuen momentu horretan. horretan. Haua, zen, berak du! Hori izan nahi zinuen ahonditan. Saiatu, bebo. Lehen bizikoak, ez ditut sobera gogoan, jotzen iz kolegioan, bahnatik ginelari kanbon, gauaz egiten ginituela kilometroak, hori, bai, gauaren erdian iratzartu, argitan, eta hori, argigahia joitzapen honak. Lehen aldiak, antzia ditut. Nik zu bezala dut joitzapen bat kanbon, gauaz, baina nik uste tipio nintzen, lehen mailan edo nintzen, eta argigahia, aur bat entzat ez, gauaz iratzartzea denak musikarekin lasterkari dira, zinez, poita da pentsatzen dut, aurren begietatik ikuste hori ere, gero lokartzia behiz ez dakit, baina, eta joitzapen polit bat nik berantago, jazken, duela la urte, saiziak bai gorriko elkartak eraman zolarik eta juntatu zelarik izpegin bastandarekin egia da urte hortan justu ahemanak zinez lotu ginituela behiz izpeko besten antolatzeko eta berezia izan zen urte horienetako. Hori da, ziek baduzi oskasiek badugu izpegi. Uste dut, egi bakotxak baduela bere pasaia. Edo simbolikoa, edo... Hori da. Azteko gorka Perez, mire esker gurekin, gure ganat dinik, ez dugu bojokarik antolatuko plato hontan. Domaia da ez dugu lekurik, motibatu nintzen. Alta, aipatu ginoen, posible balitzinko ginoela, baina siatu behar dut. Ez. Azteko bai, mire esker gure ganat dinik, eta... Ara, partekaturik gurekin korrikako giro hau. Mila eskeran ez gomitagatik, plazera izan da. Segi, proposatzen, euskarazko aixialdiak importanta da, zinez. Ez da ziek, kerrere, gure jaun. Agurtu haitzin, bideoklipa ikusia duzia urtengoa. Ez bate. Ez duzu, untsain duzu unat jitea, so eginen baitugu segidan, Siberutikan Mendebaldera deitzen da kantua, zetak taldeak ere manik, ez bakarrik, baitira beste parte hartzaile batzu. Soiten dugu, eta komentatuko dugu ondotik. Mi eskerroko Perez. Mi eskerroko. Santa Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara sorgin baten azken kanta itoizko kaletan zer gara euskara berez bagara maixux eta erramunen herrian Eskutiz baten bide luzea, Siberutikan Mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranuaren egaldia, lumadi berriaz. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, tajlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Eskutiz baten bide luzea, Siberutikan Mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat ezala, Iraia berri baten bila. Arranuaren egaldia, lumadi berriaz.
ato batean baino euskara gara. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutitz baten bide luzea, Siberutikan mende baldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Ara, zetak taldea, maixustura garramurdi eta Egamon Martiko rena, nola ez, bideoklipuntan, zer diozu, Maria? Bideoklipuntaz, kusia zinin? Ikusianin, bizpairu aldiz, konpritzeko. Ara, azterketa eta dena eginak. Eta, musika biziki gustoko dut. Ari naiz oraindik entzatzen ulertzen gira. Behar da ulertu, behar da senditu batzutan. Egia da. Baina estetika gustatzen zaut badira, atxamaitun filmei referentziara batzu, eta hori bai, baina nahi nuke aipatu noch baitekin ikusteko ani bezala interpretatzen duen. Untsa, laster eginen dugu lotura bat bidetik, baina agurtuko ditugu gurekin direnak. Ikusten duzu, betetzen ari da gure estudioa, Gorka Perez agurtu dugu, eta Añamari Bizkai gure ganat jintzira, atxalde hona? Zuei? Korrika abiatu dela, nola senditzen zira? Excitazio berezi bat? Beti bezala biziki emozionatua. Ikusi dut Euskal Telebistan abiatzea, etxetik, eta betiko barneko zera, zijar da berezia. Birinak, sabelean, zurekin mintzatuko gira, zuk Bide Euska enpresa sortu baituzu, Euskara transmititzeko, kurtsuak emaiteko, xetasun gehiago eman daukuzu laster, baina agurtuko dugu platoan dugun beste gomita ere, bai, emaitesa, haintzi atxalde hona? Bai, hartu mikroa bai, horreki martxan da. Arratxaldean zure ere, ongi? Bai, zure bai. Zuk aipatuko diguzu eskola sistema bat, erlaitza eskolarena, pixkat berezia dena, eta gogoa piztu digu pixkat gehiago ezautzeko. Hor ere, Euskararen tukia handia baita, eta erakutsiko dugu, Euskararen alde jende anitzari direla bojokan, eta manera desberdinetan. Etxekin komentatu haitzin eta pixka bat zuen eguneroko aipatu haitzin, eginen dugu jauzi bat Sibero alderat, Miren Dupoi memento untan bildo zen baitzira? Hori da, egin dugu guk ere korrika Gotainetik, 21 kilometrora iristeko, eta hor niz lekukoa eramanen duten elkartekide batzuekin. Lehena Barkostara, Nikol, Barkose bizi elkartekoa, egin hon, Nikol? Egin hon. Hor, presentatzen alde ikizu zer den Barkose bizi, Burki? Ordin Barkose bizi duzu Barkoseko elkarte bat, gehi desberdinak jamanen eramaiten zitzu, ala nula tierlio bat txikitzen dizu, eta kulturazbuz gaiz paketak eramaiten ebai errian, dizug ebai un espace de vie sociale lau errian hartin, eskula Arrokiga, Hospitale Pia eta Barkose, eta eskuara eta laboaien duzu talde bat ebai laboaien hartin, hola gaizazumait plantatzen dizie, eta eskuarazbuz dizugu plazara kooperativekin gehi bat, guai hasiko da,
Barkoseko beste elkarte batekin, etxaun elkartiaekin, zenta nahi dizugu atxulutoki, eskuara, eta leku bat hardetan guerin. Hola. Eta ordin hizkuntzaren aldetik, euskaz osoki funtzionatzen duzie edo euskaz osoik funtzionatzen duzie? Barkose bizi ez, etxaun beste elkartia bai. Hola, mena gehi dizugu gehuago eta abo eskuaraz mintzatzen. Eskerrik hainitz, Nikol, Barkose bizi elkartekoa, eta heben dizugu miren, bai, kolektif zulotean edo sibeotar elkartekoa. Jaiten alde ikustu, zer egiten duzien eta zer antolatzen duzien, urtin? Bai. Horren badugu bizi sozial espazio bat, ahiman soziala garatzen dugu espazio hortan eta egitarrekin proiektuak eraikitzen. Eta gero badugu epizeri soziala bat, janari laguntza bat proposatzen dugu, zaitasunak dituzten jenderi, eta laguntzen ditugu jan aurren konduen kudeatzen, eta tailer kolektiboak proposatuz. Eta korrikan erosi duzue kilometroa, zer aipatzen duzieia, euskako gaiak, zien elkartekoekin zer egiten duzie jabilpena sustatzeko. Bai, da gure bigarren urtea kilometro bat hartzen duguna, eskuara bere lekoa badu elkartean, entxatzen gira zinez edatzea gure komunikazioan ere, kideekin entxatzen gira ere, usaia hartzea euskaraz mintzatzea, eta guretzat importanta zen egun horretzea. Eskerrik hainitz, Miren, eskerrik hainitz, urrentiko dizugu hiekin, euskal moneta, Ipar Euskal Herrian irabiltzen den moneta bat, zentako josi duzie kilometro bat korrikan, zentako importanta zuzentzientako. Ordean, gure aldetik, Euskal Moneta euskoak kudeatzen duen elkartea da, eta gu edizio guzietan kilometro bat erosten dugu aeka sustatzeko. Zako zinez, helburu Euskara plazaratzea egune publikoetan helburu potxolo bat da guretzat, gure langiletan badugu norbait, itzulpen osoak egiten ditzina urririk gure partaide entzat, gure xareari, gure profesionali eta elkartei, hori posible da EPEko laguntzari esker. Eta hor, zinez, arrogira parte hartzea edizio hortan Siberuan, gure xareko kide batzuek ilan ere bai, ertako zinez, Europako lehen tokiko monetak gira, iparaldean dinamika bizkion bat dugu, eta aski haula da malduski Siberuan, eta hor duela zanbat hilabete hasi ditugula lan batzuk jarraiten eta plazan emaiten, partaide batzuen sortuz, beraz bizkiako gira edizio hortan hemen izatea. Egada eusko pentsatua izan zela batez ere euskara sustatzeko saltegietan, dituzue beste neurriak hartzeko horik euskararen erabilpena sustatzeko oraindik gehiago? Bai, argunt, zanai gauza egiten ditugu, itzulpena hori proposatzen gure profesionalei, gure pagatinetan ere erakusten dugu ze saltegi diren euskaldun ala lehen itzan unbariatzen alden. Gero, egiten dugu, tailerak, formakuntzak proposatzen ditugu, hor berriki plazararekin 3 tailer proposatuko ditugu, baino urtarrilean proposatua izan dena, eta hor errengo hastean espeletenean Larzabalen beste tailer bat proposatuko dugu, sentsibilizatzeko barkatu publiko guziak euskarari buruz. Hala. Mila esker hainitz, hemen ginituen Barkose bizi, kolektif zuretan eta Euskal Monetakoak, genituen ere Asia elkartekoak oraindik ez direnak iritsi, baina jende asko dugu gure inguruan eta zarata denetan, eta sentitzen da ala ere giro bat jadanik ez da, presiste kilometroak ohitzeko. Mila esker zuei eta kilometro on. Mila esker. Ikain, Miren, eguraldi bikaina duzie hor lasterka hartzeko? Bai, eguzkia dugu, baina ala ere haize pixka bat ere. Baldintza hoberenak ala ere korrika egiteko.
Eta hori hor bide bazterrean gira, badira autoa iniz oraindik espero lortuko dutela bidea ongi baztertzen. Eta haizeak ufatzen du bizkarretik edo paretik? Egin behar dut proba nire agian, aurkitzeko nora bidea. Baina edo zain nora bidea ongi. Ontsa, behatza busti eta bakizu teknika, ez? Bai, haitz dut nire gibelean dena kudeatzen. Ados, ederki mil esker Miren eta pixka bat urgunago behiz atxemanen zaitugu. Sari arte. Bildozetik zuzenenean ginela Miren Dupuiekin eta aitzaldanarekin kameran. Irudioiek ikusita, itzuliko gira gure gaiari Euskara eta nola transmititen den Euskara, beraz Añamari Bizkai ongietorri. Zuk, sortu duzu, ejanen dugu konzeptu berezi bat, aekaren antzekoa dena, baina ez dena ahas aeka. Esplikatzen aldi guzu, zuk zer egiten duzun jendearen euskalduntzeko? Bai, beraz, duela jaia 5 urte, sortu nuen Bideuska autoenpresa. Hori zen, pixka bat, aekan ibilin zen antzinetik 30 urtez. Beraz, erakasle, permanente, dori banelu izunen. Eta utzi nuen, galdetu nuen ustea lana, eta denbora pixkat pasatu zen, eta atelier batzuk egin nituen hor Pol Emploi zenarekin edo France Travaillerekin. Eta egun batez, hor formatzaile batek errantzidan, baina argi da zuk egin behar duzuna. Nik ez duen bateri argi, baina berak bai. Eta beraz, aipatu zidan hori. Niretzat izan zen bitxia, zen aikatik ateratzean, beste zerbait sortzea hola, bitxia zen, baina ongi pentsatuta, denbora pixka bat hartu nuen, eta nintzen, aekak eskaintzen ez dituen denbora gutxi duten entzat, beraz, ematen du nik ordu eta erdi astean, ez gehiago, eta taldeak edo bakarkakoak, dira edo bakarka, eta gehienez dut 5 ikasle arte hartzen. Hala, beraz, aekak ez dituen geno batzuk edo, nahi batzu osatzeko... Malgutasun bat eskaintzen duzu? Posibilitatea ikusten nuen hola. Abiatu zen, hori kontzientzia hartu zinuelako aekan zinelarik, jende batzu ez zirela aekan sartzen, oztopo hiengatik edo haien bizi pertsonalak edo profesionalak ez zituelako uzten? Hori pentsatu nuen, beraz ondotik, eskaera edo galdera anitz genituen orduan, ez bazen geno bat, 2 ordu egiteko astean, edo behin bakarrik astean. 2 aldiz proposatzen genuen, eta 3 ordu goizez, edo gauez 2 eta erdi. Beraz batzuek, familia dela, edo beste aktivitateak direla, eta bar. Beraz, ezin, edo fite uzten, sobera hartuak zirelako, eta horako. Nun maiten dizu kurtsuak jenden etxetan? Zure etxean? Baten etxera, noa, bestela nire etxean dira. Eta jendeak engaiatzen dira urte batentzat, nola da ikasurteka funtzionatzen duzu? Ez argunt ikasturteka ere, baina ditudan batzuk astapenitik ditut, eta segitzen dute. Eta beste batzuk, tartekatu dira, batzuek utzi dute ere, lanarengatik, familia eta haien historiengatik. Eta beste batzuk bitartean ere sartu dira. Baina, nahi baduzu, egiten diren aurrekontuetan edo, normalean, 30, 40 orduko kontratuak edo egiten ditugu. Enpresa baten moduan, pixka bat, baina hori, formula gutxi gora bera hori da. Ados. Zuzira erakasle bakarra, enpresa hortan? Bai, biztan da. Eta laguntzak ukaiten aldituzte, zure gana etortzen direnek? Ez. Ados. Hori da, ez naiz formakuntza organismo bat, beraz, ezin, ni izan naiz ere lan egin izan dut pixka bat organismo batentzat, eta horren bitartez, formakuntza profesionalaren bitartez hartzen aldira. Baina geroztik ez dut segitu hortan ere, eta beraz ez etortzen direnak, etortzen dira nire gana. Nora egiten duzu erakasteko metodoaren aldetik, aekan egiten zinuen bezala egiten duzu, edo beste gauza batzu
asmatu edo egokitu dituzu? Bai, denetarik erabiltzen dut, nire esperientziak ere ematen dit ere egestasun bat edo nahi dut alde guzitatik pixkat begiratzeko, Beraz, erosi nituen ere aekak eta ikasek atera zituzten liburuak, eta horrekin ere aria badut, nunbait, baina ere beste liburu edo metodo batzuk, interneten bitartez ere bai, biztan da bideoak, zuen bideo batzuk ere begiratzen ditugu, maite dituzte ikasek, gure bideoak. Eta sortzen ditut erariketa batzuk, eta pixka bat nasketa eta egokitzen naiz ere ikasleei, eta talde txikiak direlako edo bakarka, eta Badula urte ari zirela, beraz, Euskara erakasten bide euskarentzat edo bide euskarekin. Zer bilan egiten duzu, orain kontentzira hartu duzun bideaz? Bai, azkenean biziki konten naiz, asko zobeki ere, nunbait pixuegi bilakatu zen eretzat, egan nahi du, erakasle izaitea ez, baina beste guzia ekan, eta hor ikusten dugu hori bez korrikarekin, eta zenbat lan gehiago metatzen diren, eta adin batetik goiti uste dut, inbeste urte egin ondotik, nahiko, aski zen eretzat. Tokia utzi behar nuen. Haiek atseman duten malgotasuna, zuk ere atseman duzu. Hori da. Orduan hori besterik ez dut egiten, kurtsuak ematen. Aina Mari Bizkai, haekan ere egin duzu ibilbide edera, eta platorat sartu zira eskutan mazimen zerbait, eta hor duzu, haitzinean duzu, ez dakit, beldurra emaiten dauten, Artzen alduzu. Hau baita pieza zinez edera, bada hemen medaila bat, urrezkoa, ez dakit urrezkoa, den urre kolorekoa hasteko. Konazakuzu zer den hori? Hori da, lehen korrikako domina edo medaila, hori lehen korrika egin nuen, sobera jakin gabe zer bilakatuko zen ere, eta zer zen ere susen ongi ez genuen jakin, baina justu hasi nintzen haekan klasak hartzen, orduan, eta ogoi urte nituen, eta beraz errantziguten batzuek, hor ziren batzuek, errantziguten, izanen da korrika bat, Euskal Herri guziaren itzulia ginen duena, egunez eta gauez, nahiz oroitzen zenbat egun eta zenbat gau ziren orduan, eta hori, eta beraz egin beharko duzue, baina gure txanda edo izango da, Donibane Luizuneko ateratzetik, ustaritzeraino, eta gauezen. Gauez ez goizeko lauetan, maizik eta oroitzen manaiz gutxi gora bera gaueko 10 edo. Eta beraz, izan ginen, oroitzen naiz, 2 autoz edo 3 autoz, gehienez, eta 4-5 autoka, eta ateratzen ginen 2 izpairunaka, lekuko hartzen, eta pasatzen, eta formandian ginen orduan, 1 kilometroak egiten, autoak ondoan, eta nekatuak ginerarik, seinale bat egin, gelditzen ginen, beste batzuk ateratzen, eta hola, ustaritzaren jo egin ginuen. Garaian, ez zuen jende anitzek ezagutzen, eta anitz zuek egin zinuten, ez? Hori da. Berezia izan da, eta niretzat izan den anekdotarik politena baditut beste asko, baina eta orduan, bukaeran, hori eman ziguten, domina hori. Berezi zinuten ere. Eta niretzat izan da beti atxiki dudan, altxor bat bezala da. Iduritu berri-berria. Betzatela horregoikoa da, ez du... Kutsa batean egoten da, ondik orderik etxean. Polita da, balio emozio ondia. Bai. Zu etorri haintzin galdegin ginuen bakoitzaren ohoitzapen politena zeintzen, ustutzu kondatu duzula... Bai, baditu beste aniz, baina zakit. Hori ohoi gajia da. Bai, hori da bereziena bai. Eta aurtengoa, zomate egiten du, 26 urte berantago. Ezagitxe, eginen duzu, kilometro bat duzu begistatua? Orain kilometro bat ez dut uste, naiz aski forman. Zonbait metro edo bide bazterian bedera? Bai, espero dut, pentsatzen dut, goizeko antxula huetan dugu urruñan, beraz, espero dut, iratzarriko naizela, eta nire asmoa da joatea, behintzat txalotzera. Hori ere behar da. Niretzat biziki importantea da, beraz, agian, nahi nuke, bai. Bikain.
Ederki bai, urruinean pasatuko da gauaz, beraz. Bai. Hori da. Asteazken goizeko lauak 10 gutxi aldean. Tenore hori, ez dakigun ohera sartu, edo ez sartu. Hori da, aski txarra da, zen zira altsatzen egoteko sutik edo, eta... Izanen da urruinean zer egin ez, lauak arte pentsatzen dut. Ez dakit oino. Gero idinen zauzkigu gaztetxekoak ere, beraz galdetzen alko diegu. Ea zerbait antolatu duten. Ara. Bai, galdera hona. Ikusten dugu momentu untan bildo zen dela, beraz, Pekiarrean korrika, lekuko ere maiten dutenak, ez dakit xuxen hor diren, bilariak ere badiran aski. Nungiraz, zeten hori da hor xuxen, bostak eta 27, jaren dauzet xuxen. Nungiren, istantean konexio bat eginen dugu, Barkoseko erriko etxea, Barkoseko erru bitaldeara azpian ikusten duzu, dena plantan ezagit dugu lekukoen izenekin, kilometroa, eta ari dela Siberuan barna aitzina korrika, eta guk segitzen dugula hemen kanaldu den atajatzetik Donapaleu arte. Eta gure platoan maitesa haintzi atxaldean, gurekin zira urte zaitugu zu eskola berezi batean ari zira lanean, Erlaitza eskolan, aipatzen aldaukuzu, eskola hori zertan den berezia? Bai, sortu ginoen duela 8. ikasturtea dugu hor, eta beraz 2018 sortu zen, eta gure asmoa zen Buraso talde txiki batekin, beste pedagogia bat martxan jartzea, euskaraz, noski, baina 5 ardatz dituen pedagogia bat garatu dugu. Beraz, lehenbizikoa ardatz hori da jolas librea edo ingurumen egituratu bat sortzea, baina askatasun hori eta aujaren grina piztea, eta horrengatik deitzen dugu gure pedagogia aktiboa. Gero bigarren ardatza izango da gure jarrera heldu bezala, gu formatuak gina komunikazio ez bortitzan, orduan entxatzen gira ez dugu erabiltzen zigorrik, baina bai ondorioak badirela noski zehose gertatzen denean. Eta beraz erabiltzen ditugu ere mediazioak aurren artean. Ideia da bakotsak pixka bat ulertzea desberdinak, naiz eta desberdinak izan. Baitugu behar berdinak eta hori joaten dira ulertzen haien garapen psikosoziala, saiatzen gira sustatzen. Gero hirugarren ardatza da natura, biziki garantzitsua da gure proiektuan. Aurrak askotan naturan murgiltzen dira, bai jolas librearen bidez, bai tailerak proposatuz. Eta hor gu txertatzen gira pedagogia pixka bat teoria behitzaile bati, deitzen dena ekokonstruktibismoa. Eta ideia da ere, klima aldaketa egoera untan gauden, guziok, indar bat egitea beste gizarte bat eruntzez. Beraz, hor pedagogian ere badago borroka bat eramateko naturarekin behitzarri bantzeko aurriak, eta ala ere gira belaunaldi baten aintzinean biziki deskonektatua dena, biziki pantaiekin ezia dena, eta hor badago benetazko behar bat, uste dut. Egero ez dago notarik, eta bukaeran badugu elkarrezik eta ardatzori Burasoekin eramaten duguna, proposatzen ditugu formakuntzak, zenta ez da beti erresa begirunuzko eziketa bat plantean jartzea, ez da inorentzatola simple, baina hor gira elgar apoiatzeko eta aseatzen gira komunitate bat ola sortzen euskalduna dena, alik eta gehien, zenta ez gira denak euskaldunak, etortzen dira noski espainolistunak, hemen mugan gira, juina endaiatik biziki gertu gira, eta baitu gure frantsesiztunak eta euskaldunak, eta gure babel, beste eskoletan bezala, babel dure hortan zehatzen gira euskara mantentzen. Justuki, euskarak ze leku du, nola erabiltzen duzu, bai ikasleekin, eta gero gurasoekin, kanpokoekin, nola kokatzen ziste hori buruz? Bai, gure ideia da murgiltze sistema sustatzea, noski, borrokatzen gira, zenta
beste eskoletan bezala, ez gira gehiengoak euskaldunak, orduan bada hor lan bat eramateko, baina gure aldugun bezala hasi gira horrekin sustatzen. Nahi du materiala sortu duzuela, ez dizuzuelako behar bada erabiltzen ez? Bai, ez ikaseko materialak ditugu, ikastoletatik hartu ditugu diren materialak, bai, existitzen den guzia joan gira biltzera, eta bai. Baina gero, pentsatzen dut, ahozkoa askoz gehiago lantzen dugula, zenta aktiboak dira, kanpoan izaten aldera, justatzen ari, eta hor momentu horietan, talde txiki bat denez, gu hor sartzen algira, emanez iztegia, errepikaraziz, frantses iztunei esaldiak, eta holako moduetan biltzen gira. Ezagit, aipatu dugun, zonbat familia, zonbat aurra, ibiltzen da? Orduan, emiritza hor gira horten, eta normalan 16 familia dira bai. 16 familia. Eta egan nahi du, 8 urte zineztela, hor batzu jadanik bukatzeak direla, eta zepasten da gero? Sartu di Pierre Lartzabalen, hemen ikastolan. Ikastolara doaz gero gehienak. Bai, orain arte, bai. Gero ikusiko, bai, orain arte hola izan da. Ados. Ez da hain desberdina, egan nahi dut, anitz kanpoan egoiten direla, edo ongi egokitzen dira gero... Bai, beti hori da belduja. Hortako galdetzen dizut lasaitzeko familiak. Ez da inolako arazorik izan. Gero, aurrak egokitu dira, baina noski ez da bat ere ikasteko prozesu berdina. Egan behar da aurrak denari egokitzen direla ere, eta ez? Egia da, hizkuntzai egokitzen dira, jendeak ere du belduja batzutan nik badakitera ikasten dute euskaraz, eta bapatean euskara ez dakien ikasle bat euskaraz mintzatzeak ez duen, sobera aldatu, baina aurra egokitzen da, eta fite ikasten du, beraz... Bai, mustukak dira piskat. Enora da ordutegi aldetik eta segitzen dira eskolako ordutegi klasikoak? Bai, dena jarrunt berdina da. Da gehiago, malgutasun gehiago izango dela horren mugimenduan. Libre dira nahi balin baduzu, barnean izateko ikastenari edo kanpoan izateko momentu bat jolasteko. Haiek dute hautatzen. Bai. Haiek dute adibidez, behar badu dituzte gauza batzu egiteko egunean zehar. Bai. Haiek dute erabakitzen noiz egin. Hori da, entzatzen gira, bai. Hori... Bai, sustatzen. Eta metodo gen izena, berba, joiterazten aldi guzti, iduritu zait irakurri dutela Rebecca Wild edo Wilde... Bai, orduan nahi balen baduzu, alde batetik ama eskolan Rebecca Wilden hildutik abiatu ga, baina gero lehen hezkuntzan sartu gira gehiago Bernard Koloren proiektu pedagogikoan, dela la pédagogie du troisième type, frantsesez idatzi duenaz, dakit nola itzulpena egiten alko genuken, hirugarren motako pedagogen. Ola ebilki gira, baina ala ere natura asko txertatuz gure egiteko egunerokoan. Maiten alzua, dibide bat, naturaren... Bai. Beraz, guk badugu xantza handi bat, eta probestu gut eskertzeko Filipe Arramendiren lantaldea, zenta eta gure alkatea, edo zapesa. Bi zurien artean gira, beraz ez gira sobera, ez dugu sobera zapatuko alde hori. Ados, eskertzen zara ere, eskertu balion nagoen. Eta nahi baino bat duzu, utzi digute hemen lur bat, egiko lur bat, eta hor jarri ditugu gure eraikuntzak. Eta hor justu ondoan badugu oian bat, eta eremu biziki zabal bat, eremu natural bat. Orduan arratsalde guziz eremu hortan gira. Hori. Eta orduan bagoaz jolas librea, hor sartzen alditugu ikasgai batzuk, oianean sartzen gira ostiral guziz, eta guztiz tokiak sustatzen du gure pedagogia. Maitesa Aintzi eta Añamari Bizkai zaute gurekin, otai, berriz mintzatuko begira pixka bat. Orain dugu mementoa gure taldea, lan taldearen ganat joaiteko, kilometro segitzen baitugu korrika hau, eta aldiuntan Pantxika Maitia atxemanen dugu, edo zaitugu bide bazterrean Matin Troitino duzula filmatzaile.
Ara, laster eginen dugu lotura, ara, urruñatik Siberorat badugu alako deskartatipi bat, Normal. Normal, nora ez, eta ara, memento untan behiz ere, nun gira, joko 23 kilometra... Spaceen gira. Bildoze idatzena, haino. Ara, laster eginen dugu, bai, Spaceen ditugu Pantxika eta Matxin, korrika pixka bat egibelako da. Orain bai, Pantxika, Maitia, norekin zira? Ara, baitzitu gau batzuk, Uber bezala, beste batzuk bezala, eta ara. Beraz, gure bidea eta hemen gira Bildoze, Bildoze pas Spaceen, eta Spaceen ditu izepeko, pestamiteko bikide, Katin, eta Katin. Bera, jadanik pixkabatuak zirez, urbildu, ez eskapatu, zenta ikusten duzuen ere kablea ez dut luzatzen Katin, komentatu pixkat. Besta komite, besta komite gira, Matxin eta Katin. Beraz, gazteenetan eta lehen aldikot partartzen dugu. Beraz, urratxa mundia gure egitipia gira petiajan, nun euskara pertzen den, eta gure important euskarari maitea eta partartzean pizten. Matxin, nola egin duzu edipatzeko, pesta komitea, bide bat zerrian girelka, segurniz hori etzerzen... Ara, zailtasunak ditugu lotura egiteko, baina horrektu dugu, besta taldekoak ez zirela. Matxin eta Katin, nik uste bertsurariak, egibatzen dute. Eta, ara, Pantxikarekin lotura eginen dugu berantxago, eta behizeldu gira unat platorat. Zagit, Maitesa aintzi zurekin segituko dugu, aipatzen ginoen eglaitzeko eskola, are pundu sensiblea ez dakitala den, ikusiko dugu, da diruarena, biztan dena, ze suposatzen du auja erlaitzan ezartzeak familien dako? Suposatzen du, deia erlaitzako kideentzat ez diru laguntzarik jasotzea. Hortik hasten da, afera. Eta orduan ez epetik, ez inondik. Etxeko forfetarik ez dangutzen? Emeritza horrekin ez daulako forfeta, ez? Hor legez kanpo izango ziren bestela. Orduan ez da hor biltzen aldirurik, baina beste toki batzutan bai, eta holako proiektuak oraindik ez dira sustatuak. Ez dute ikusten seguraski interesa, pena da, eta uste dut, bai, aujeratzaileak direla holako proiektuak eta badira beste batzuk ego Euskal Herrian, eta ari dira sortzen, eta sortuko dira seguraski, zenta gizarteak berditu. Eta beraz, bai, ondorioz, familiek ordaindu behar dute. Beraz, nahi duzu jakin hilabeteka zen bat den, hori da? Ez da tabu bat, bai, entxatu gira alik eta apalen, eta horrekin ere ez gira sartzen gure fresetan, eta gure erakasleak ez dira ongi ordainduak. Beraz, bai, familia batek erlaitza eskolan sartzeko bere auja, hilabeteka berdu 250 euro minimuki eman. Hori da, baina, jakinean pribatu Montessori batean jaia iristen zarela bosteunera, ez gira, entxatu gira egiten zerbait jende arruntak, etortzeko zenta gure idea zen eskola elitista bat sortzea gure idea zen, hori, alik eta gehienentzat ateak zabalik atxikitzea, ari gira bojokan hortan, ez da puntu erresena. Bai, segur. Eta beste ekintza mota batzu ere maiten dituzue? Beste manera bat ez biltzeko pentsatzen dut? Bai, gure burasuek dute xantza handia, partartzea ekintza askotan, taloak saltzea, eta sistema alternatibo hainitzetan bezala. Hori da. Sortzen du horrek talde giro bat ere pentsatzen dut. Hori da, badu bere alde bizikiona, eta
bai. Eta progresio bat ikusten duzu? Jana edut izen emaite aldetik, edo zuek mugatzen duzu behar bat zuen burua ere, ez dakit? Egia da, hastapen batean lehenesten ginituela Euskaldunak. Zentan guretzat, gure ideia zen Euskara normalizatzea. Erratea, zergatik familia Euskaldunek ez lukete ere ukaiten olako eskola eredu alternatibo bat aututzat. Eta orduan hori sortu dugu ideia horrekin. Orain baditugu frantsesistunak, espainolistunak, euskaldunak, deneri ongi etorria egiten dugu, eta kopuruen aldetik nahiko berdintxot egotenga azken urte horietan. Korrikara itzultzeko, maitesa, baduzu begistatu duzu kilometro bat, egin nahi duzuna? Iada goizeko lauetan ez naizela biziki gogotxu, egarrango dut. Gainera nire bi aurrek parte hartu beharko dute, eta ez naiz ikusten aurrak goizeko lauetan esnatzean. Baina gogoan nuke, ez baitutzen noiz egin hortik mugaren zubi hori zeharkatzea izan behar da biziki emozionagarria, eta hortik noa. Eskolako aurrak ere egiten dute? Bai. Korrika tipirik edo piskat prestatu duzu eskolan, edo ez duzu biziki aipatu? Parte hartzen dugu Juniako plazan, korrika tipin denekin. Ikusten dugu Lapurdiko kostak kesu dela ordutegiarekin aurten hasteko. Bai. Bakotxak bere txanda. Hori da, aldiko. Eta aipatzen genituen, ohoitzapenak galde egiten dugu gure gomitak guztiak, baduzuen ez. Edo zure lehen biziko korrikan ora izan zen, edo bizi izan duzun bat bereziki markatu zintuena? Bai, nire lehenbizikoa horretzen naiz 11 urte izan behar nituen. Horretzen naizena zen, agian izan dira beste batzuk benen. Eta bai, esenpereko karrika nagusia zarkatu ginuen, eta biziki emozio handia izan zen eretzat ikustea gara hori ginela ez, eta aldean. Eta hori biziki, beti hon egiten du Euskaldun bezala sentitzea kolektibitate edo kolektibo hori bizitzen aldugula. Garantzitsuak dira momentu horiek. Bi urtetaik behin balin bada ere. Indarra emaiten duela ez, zonbait egunentzat, zonbait asterentzat korrika horrek, momentuaz gain, pixka bat, ez dakit, bizkaizuk nola bizituzun ondoko egunak? Ondoko egunak, bai, hor gira egia aurten egoera pixkat berezi batean, hauteskundean erdian eta dena, eta beraz, zakit, argunt murgildu garen ez, oraindik korrikari, baina, gaur hasi eta biziki, nik pasatzen ditut, 10 egun nunbait emozio hori beti barnean dut, eta maitesak erranduen bezala ere, kolektibitate hori ikustea hainbeste jende leku guzietan, Euskal Herri guzian, murgiltzen, biltzen, korrika edo txaloka edo dena dela, festak antolatzen eta denetarik, aurrak, zaharrak, denak elkarrikin, eta niretzat hori biziki unkigarria da. Ez dakit, ez dut beste hitzik, beti hola bizi izan dut, eta lanean nintzelarik ere beste aldea ere ikusten nuen, batzutan oso zaila, eta batzutan oso alaia, eta ezagutzen dugu aekaren giroa ere, edo egoera ekonomikoa ere, eguk ere ezagutu dugu biziki ongi, eta oraindik ere, Euskararen ofizialtasuna ez duguno uste dut zaila izango dela beti. Taloak egin eta... Eta jaka. Ebe hasteko, mil esker gurekin izanik bier eta loturak eginen ditugu guk. Siberoarekin pixka bat urgunago ara ikusten duzu nola ezagik dugun, pantailan. Haupa Euskara ikasten dutenak, adin guzietakoak. Euskara ikasten eta Euskaraz ikasten nola ez. Nik uste dut t-shirta baten eiteko taloak egin eta jaka esaldi polita dela. Segituko dugu, berdin musika pixka batekin, bideoklip batzu ikusi dugu aurtengoa, eta ea begiratzeko manerarik baden 2008koa adibidez, Gose taldearen Euskalakari ikusten dugu pausoz pauso maitatu bari.
enpresari eta sindikatu ginen, lesbiana hetero gehi ginen, gehiak izan ginen nahikoa ez ginen, euskarak ari izango gara, pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Eserita zer itxaiten zenuen, beldurtuta nekatuta ote zinen, trena pasara eta zu begira hemen, ukabila ginen eta hitza ginen, euskarak ari izango gara, pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskarak ari. Pausoz pauso. Pausoz pauso, pausoz pauso, pausoz pauso, pausoz pauso. Pausoz pauso, gogoan duzu bideoklip hori, Amaia? Eta hainiz pentsatzen jadanik permisa nuela, za autoan ejan nahi du ez nintzela gaztetzen ari. Goseren booma zen, Bai, gara jartan. trikia eta soin elektronikoak. Eta azkenean seksua aipatzen zen kantu batzuetan euskaraz hori iraultza izan zen. Egia. Hemendikatek jadanik egina zuen. Egia. Me bakarretarik bat. Edo besteek poesia askorekin aipatuko zuten. Metal taldeek eta ere zuten baina. Ez hain pop, ez hain zabaldua behar bada. Ara, horretara ziko dugu, segitzen dugula Korrikaren edizio hau, 24 garen Korrika Siberuan Bahna badabilela, eta bidean baditugu taldea, kostion zailtasuna egin ituen, badira gune xuri batzu. Bai, uste dut, justuki hauteskunde gara jangira, gai bat izaiten alda, ez da baidatzeko egikotxe batzutan, ez? Ara, ezagri antenak. Ez sobera urbile etxetatik, hori da. Ez sobera azkar reglatu, baina behar den hori emak guzu, otoi. Ara, baina ondoko konexioa bai badugula eta Miren Dupoi berriz zure ganat heldu gira makin troitinok ziturarik filmatzen. Miren, norekin zira eta norekin zira? Arratxaldean, bai sarriko tapean, 29 kilometroan, Siberua eta Amikuz arteko mugan, hemen ditut Peio eta Antxon, Aitzinabe eta Biltxokoa elkarteko kideak.
Presentatzen ahalde ikusi zer den zian elkartia, zer egiten duzien, ordine pastoala antolatzen duzie, baina hortik kanpo zer egiten duzie ekimen bezala. Ekimen bezala ez hainbeste, pastoala jaman dugu guk 2022 urtin. Elkarte hoi, kultura eta hizkuntza inunguian sortu dugu, amini bat pastoalain aiza goia maiteko herrin, ageiko maskada horren inguian eginen dugunez edo bitxuko ekin bat denboan, ageiko. Eta aizide iskaz osoik zian artin edo elebidunean edo frantxez abo? Ez bulegu eta administrazio kontseilu bilklako uskaz jaman titzugu, lehenak elhebidunin amini bat, me urrentzin habuenak uskaz. Geho bortxaz pastoal demoan elhebiduen, me isatu dugu jale uskaz jamaitiaz, eta pastoal edo segida izan behar balin bada, uskaz behar dizugu jaman. Eta zer egiten alda justoki konkretuk ebe hoi uskaz haboa izeko, balin baduzie neurri bat edo holako helbu konkretiago bat. Ez, helbu konkret. Nula egan ez dakit, aiza balin bazen uskaz eksplikazia nula begiatu, usteik denek deja atzamanik izan entzela, mena. Ene ustez kultura mailan herritipietan, ene ustez dantza, kanto ungu hoiekin, eskola dantzan eta hola, enetako biharko euskaldunak izan behar batia, dantza eskoletan eta herritipietan eta ostatietan behar dugu euskal jaman, bestelan ene ustez etxetan egaltzen baita, ez dateke aiza begiatzea. Bai, urdinak du aski aktiboak ziztela, eta hor beste elkarti bat bilxokua, presentatzen ahalde ikizu zer egiten duzien, urtin, zer antolatzen duzien. Ordin biltxokoa antolatuk sortuk izan zuzun dila urte zunbait, bai. Luzaz jaman dizu musikain egunen festivala, ordinak ben aski zaguna zena. Eta baz helbuia sedia, biltxokoain sedia duzu euskazko kulturen biziaztia ordinak beko regin. Eta proposatzia ekitaldi zunbait regin, ondoko regitarrer, euskalduner, euskain unguan egiteko. Eta ordin guai musikain egun ez balin bada haboe, esatzen izugu hor talde behi bat osatu duzu guai, ondoko belhanaldik segida hartu behitu. Eta egututzu pentsatzen ze proposatzen halko dugun, eta begiatzen titzugu gaizazun baita, adibidez xagardotegi gaialdia bat dizugu asauin, eta hola, egututzu ikusten. Ze proposatzen halko dugun, hola, euskazko aktivitate edo egiteko urdinak ben, euskaz bizitzeko. Aurten korrika atajatzetik abiatu duzu, iduitzen zaizie, Sibeua-entako, Sibeutarentako, izan zaiten ahaldela iakusleiho bitrina ezer bat? Segur, goetako urue bat duzu, enetako lehen aldia zuzun ikusten nila korrikain abiatze bat Sibeun, eta bai, animaleko urua duzu, ataratzek egi ezera duzu, mesitu duzu, goetako behi huna duzu, eta ikustez Euskal Herritik jindiela jente otaik, Sibeuk eba jinazten tutila, eta Euskal bizidela, Euskal Herrin barnegiela, eta hor, jenditzen dizugu. Eskerrik anitz, Teio eta Antion, bilxokoa eta aitzinabe elkartekoak. Urbildu dira korrikalari batzuk, furgonetaren zain, eta segituko dugu zuen aktivitateak segitzen. Adiegon, ordinak bera, etorri nahi bat duzu itzuri baten egitera, badakizue elkarteekin segitu. Hala, eta hor momentuko segitzen dugu, egoiten gira kamioiaren zain. Ea nor bilduko den, noiz bilduko diren. Untsa da, miren, txusenduko dut ez da matxin, zurekin aitz aldana da zure kamera, hori da? Bai, hori da, Gibelean, eguzkipean. Argitu duzu aizean undi geldu den? Aizia, bai argitu dut, ez da ize gehiagorik, orain beraz, lasaiago gira. Gero eguzkia pixkanaka beheratzen da, beraz, egia da, ez dela hainbeste berorik, baina, ala ere da, korrikaren beroarekin, girotzen gira, pixkanaka, hori da. Nahi nuke jakin gutaz trufatzen diren mutiko horiek, zenbat kilometro eginen dituzten gaur? Zenbat kilometro eginen dizie?
egun. Gutaz trufatzeko partez. Biga. Hoiene bigarrena, nien alhabaikin nuzio eta alinekin ene martia, ordina ikastolain kilometroa egin dizugu bigarrena. Eta geho maulen ekratu gututze sogiteko eta 2 kilometro bat. Eta geho holako ataratzeko besta ikuseik, Bilboak juren gututze ordin ikusteko nula heltzen den. Zahik? Nik hau hiugerena diket, egin dit ataratzeko abiatzia eta hau 30 gerena izan, genizun bien artin egiten ahal. Eta nik egin dit Bilbo bat. Untsa urgentzeko, Esker, bai, kirolari handiak ditugu ondoan. Untsa da guk platoan ukan dugu 52 kilometro egiteko sedea duen norbait, baina ea miren atxemaiten duzun gaur norbait beste eginen duena. Bai, neurtuko, txekituko ditugu kamioarekin. Untsa da. Mil esker, besagitxako atxemanen zitugu berriz, segi horola. Ara, entzuna kamionak ibeletik, gogo emaiten du. Bai, zinez, gainera iluntzia bada. Gaueko giro bat ere ginen da istante. Aizea ere, gelditu dela, momentuko informazio garrantzitsua. Ez du baliokatez aldatzea meteoa soiteko, hemen segitzen alduzue, mirenek emanen dauku, zuzenian. Hala, beraz, ari dela ikusten dugu, aitzina, aurrek lekukoa ere maiten, momentu politak eta horretzapen politak orientzat ere bai, mugatrail, publizitate pixkat ere. Bai, belean, lasterkarien motibatzeko edo leku hona dute, publiko hona dute, lasterka agarrazteko. Batik. Ostion ikusi dugu goxeren klipa. Bai. Eta hitz bat eranen dautzut, eta zerbait joiterazten dautzudan. Flashmob hitza. Flashmob, beste garai batzu ziren. Beste garai, hori birala egintzen, dola ogoi bat urte, biskat gutio. Ogoi bat ez. Amos bat, bai. Korrikak ere izan zuen bere flashmoba, proposatzen dauzut, begiratzea, ez dakit korrigrafiaz horitzen ziren. Batez. Entzatuko gira gogoratzen. Are, goazen. Beraz, 2011koa zen. Telepista. Pausos, gelditu bari
Beraz, flash mobaren printzipioa da, bi hitz dira da flash, da bat batean eta mob mobilizazioa. Da bat batean jendea elkartzen da. Hori da printzipioa. Eta idei hori atxemaiten ginuen nahiko baikorra, modernoa baita. Kantua ere korrikako kantua nahiko modernoa zen, eta interesgarria zen zerbait modernoa egitea euskaraz. Korrikarekin, kirol zerbait baita ere dantzan, korrikarekin bazoen lotura bat. Eta batzuk esperimentu zuten korrika egiten ahal, bederen dantza egiten ahal zuten. Onzen kompromiso bat ere korrika eta dantzaren artean. Erabaki dugu bideo bat grabatzea. Pantxika Teilera antzinetik deitu dut, bere izena ateratu da koreografo ona zelako eta ospetsua. Eta berak asmatu digu beraz Jon Maiaren ikasleekin koreografi polit hori. Korrika da, orduan korrikari omenaldi txiki bat egitea pentsatu dut, korrika eginez, lekukoa pasatuz, eta korrika gure Euskal Herrian ibiltzen baita eskualde ezberdinetatik, eskualde ezberdinetako euskal dantza urratsak sartzea eta lotzea garaikidetasun batean. Erresa zen jendearen motivazioa edo pizteko. Bideo bat atera baitzen Pantxika Tailorriak egindako koreografiarekin lau dantzariak egin zuten, eta bideo hori ginuen jendeari erakusteko, eta YouTubeen ere ikustugu jendea anitz ibili zela bideo hori begiratzen. Eta modernoa zen, irringarria, ludikoa, euskararen alde, horren jendea implikatu da. Orain arte, ginakien bat ere nola ateratuko zen gaur, eta uste dut jendea etorri dela nahiko ongi. Uste dut jendeak hartu duela desafio edo palio bat gisa ere. Ea gai ginenez jendea biltzeko baiuna batean, orduan korrikako kantuaren gainean dantzatzeko. Azken flash mob hori, izanen da korrikaren bukaeran, etortzen zaigu Donostian aurten apirilaren 17an. Beraz, 3:00 gutitan eginen da Trinitate plazan azken flashmob erraldoi hori. Bimilata amekako flashmoba. Ez du goi urte, jazen duzu. 15 urte. Baina, zartu da pixkat. Pixkat. Ara, orduan modernoan zena. Nik libde banuen gogoan. Hori beste alde batzen pixkat garaikidea. Bai, ere. Bai, pixkat behantagoaz, libde pixkat behantago? Ara, bat kantuz eta gero pasatzen. Bai, ezkontzeteko galdera iteko ere anitzera bilia izan dena. Egia. TikTok belaunaldia ez trufatu otoi gutaz, horako gauzak ikustean, berba iduritzen zauzu pixka bat. Baina bakizu badela 80 moda hori itzultzen dena. Bai. 90s, beraz behar batak gustuko izanen dute eta horako bideoak eginen dira. Egiten hasiko dira. Hori modan izanen dela berriz, hogei eta mahurteren buruan. Zikloen gauza. Bai, bon, anartean. Baina, TikToken ere, bada hori dantzatzearen hori, eta ez behar haina hundia. Baina jantzian estetika. Analizatu dut, eta egia da behi sortara pixkat itzultzen egirela. Bai, zapeta marka berezi bat aipatu duzu. Bereziki. Nik nahi nizuke aipatu egitasmo berezi bat. Bai, gutegiari lotuko gira, baina badakizu atzo bukatu dela Ejigora kampaina. Badakizu zer den Ejigora? Bai, badakit. Utsegin duzu. Manaketa utsegin duta? Noski, begira, zu bezalako jendearen zat, bigarren aukera bat izanen da udazkenian, beraz hori behitasuna. Aipatzen dugu Ejigora, gaur korrika programan aipatu behar dugulako, Ejigora ere korrikaren
korrikak errigora sustengatzen duelako horten, Hori da. bereziki. Hori da. Eta beraz, ez dakiten entzat, errigora da kampaina bat, kontsumitzeko Nafarroako produktuak, zuzenean ekoizleari erosteko, eta prezio onargarri batean, bertako laborantza beraz sustengatzen du, eta euskaraz, beraz, biagirekin laus hori. Abantaila da ez dituztela gure gauza berak produzitzen. Bai, beste natzez ginituen aipatuko. Naiz eta ahnoa baden, eh? Bai. Ez da gauza bera. Eta oliba oli ona, eta ihisa, eta horako gauzak erosten aldira. Beraz, bai, udazkenean izanen da beste kampaina bat, eta orduan utxe egin dutenek, manatzen alko dute, ala ere 2026an, eta sotua bete, urte guztiko mozkinekin, eta justuki bada bideo biziki polit bat egiten duena errigoraren promozioa proposatzen dautzet begiratzea. Guazen denok korrika! Kaixo lagunak, hor burutxo? Eta zainzurine gara, errigorako kideak. Ni tuterakoa naiz, herriberakoa. Eta euskaltzale amorratua. Ni berriz, lerindik nator. Ni bezalako zainzuriz jositako lurretik. Lurra da nire etxea, eta hortaz, asko maite dut. Baita nire lagunek asariak ere. Errigoran parte hartzen dugu, auzolanean aritzea, oso gustoko dugulako. Eta haren bidez, Euskal Herri osoko lagun pila bat egiten ditugulako. Bai, azparnekoak, bermeokoak, berakoak, kanpezukoak, lasartekoak, lagun pila bat. Udaberri honetan, erronka bat jarri digute Orburutxo eta Bioi. Dakizuen bezala, korrika badator, eta errigorari leku berezi bat eman nahi izan digute aurtengo edizioan. Hortaz, joko bat proposatzera gatoz. Gu biok egunero aterako gara korrikara. Baina sorpresa izango da zein kilometroan aterako garen. Hemen, zu sartzen zara jokoan, korrikazale. Korrikaren aplikazioan sartu eta klik-klak bideokroniketara joan beharko zara. Aurkitzera. Zein kilometrotan atera garen asmatzen duzuenen artean, sari bikainen zozketak egingo baititugu egunero. Horretarako, gaueko 10:00-tatik goizeko 10:00-tara bitartean, errigora.eus webgunera sartu eta kilometroaren zenbakia eta zure datuak sartuta, irabazle izan zaitezke! Egin bat gurekin! Eta batez ere, egin bat korrikarekin! Ager ere muan ere, euskara gara! Zer diozu? Polita. Igual, irabazten alduzu zure saskia, erosi gabe. Baina behar duzu asmatu errigorak noiz hartzen duen edo nun hartzen duen kilometroa. Behar da asmatu. Amaia, eginen dugu joko bat, teknikakoak ez dituta abisatu, behar barrituko dira, ez kexa gugira hemen... Konfientza hartzen nahi da gure batik. Ez dugu deus hausten, Baina, zuinen dugu, Nafarroa egoaldea ipatzen nahi. Hemen dugu ibilbidea. Ara, aipatzen nahi ginoen Nafarroa egoaldea, ara, ibilbidea pixkat aipatzeko, aski fitea arribatko da Nafarroa egoalderat, beraz, hori Ibiakoitzean, parte hori Ibiakoitzean izanen da, eta behatziontan tuteran izanen dira, ara, beraz, errigoraren inguruan. Ze fite iten den lasterka, bidaiatzea. Bai, jaka. Are, ostean trufatzen ziren ari girela eguraldia egiten. Egiten dugu, Amaia? Bai. Maparen ezagutza bikaina erakutsi. Beraz, atarratzetik abiatu, maule, Donapale uratu biltzen ari gira. Azparne,
Gero gauntan sartuko da irisajitik Orzahize aldera, Ajosa, eta gero Donibane Garazi aldera, eta gero Goiti, Nafarroara buruz, Arnegitik, Ojeaga, eta Jonkari, eta Zango Zarabeiti, eta gero ezan duzun bezala, asteburuan Egiberara etorriko da. Ere, eguraldi hona izanen dute, ez? Bai, idoga, ez dakit, ez dut egiratu. Eta, bai, beraz, hori eta Tafallak, hori gauaz, Kaparrotxu, Tutera, Azagra, Andosia, Lerin, eta gero, Iruñatik urbiltzen. Bai, igandean Iruñan izanen da, ustot ikusi dutala, goizian Amajak aldera edo Iruñara eduko da, eta gero iganen da Lajaintzajera. Eta astelenetik Goiti, Gipuzkoan bahna, lehenik Arabara. Barkatu. Oionetik eta pasten da, Diana Oion. Eta Kanpezu, Nafarroara behiz, Altsasu, Lekun behi, Betelu, eta gero, ezan duguna, Gipuzkoara Andoain egnani hoi hartzun, behiz sartzen zauku Ipajaldera, bera Donestebe, barkatu, Elizondo, bastanen bahna, eta gero Zugarramur dira, Saran txartzen da, Senpere, eta gero, Kanbo, Itxasu, Uztaritze. Eta jakin hor hartuko dugula, Itxasutik lehuntzerat bide hori segituko dugula kanalduderekin. Bai, ez gira gu izanen, baina esku honen artean izanen ziste. Hori da, ni bidean, lasterka elkarrizketak egiten. Gure iniziatiba unen ondotik ez gaituzte gehiago deituko. Ez kanporatko gaituzte, baina mementoan emankizuna aburrat ere manen dugu. Bai hona, gero, nik bizike maite dut kostalde hori pasatzen dolarik, behar dut aitortu. Miagitze eta Donibane loitzun arte hortan. Nik ere, kojikak behar du hortik bastu. Aize freskoa. Bai. Eta gero, itxas bazterretik, segitzen da... Bai, luzaz. Luzaz, Gipuzkoan Hendaia horre eta Usurbil, Zarauz, Deba, Ondarroa, Gernika. Mungia... Eta gero, Getxo, badakizunik Getxon ere eginen dutala, heldudan astean, bai, ana japatuko dut behitz, eta gero, han gaindi egonen da, Arabara jautsiko da, azken egunak pasatuko ditu Igoje Murgia aldean, eta, 29an, behitz, Bizkaiara, eta Bilbon bukatuko da. Joaiteko asmauzu? Ez dut uste, antolaketa aldetik pixkat zaila, baina Bilbo ez dut dudatzen, edera izanen dela, eta Bilbo hiri egokia dela helmuga batentzat, ez? Bai, bada zer egin. Bada zer egin, eta uste dut beti Bilbok hartzen duela, ez dakit, pozarekin hasteko, korrikaren arribatzea. Jakin joan nahi duten entzat, bat direla autobusak, hala ere, eskualde guzietatik, lekuko aekasarek pasatzen dituzte mezuak, ez dudatu autobusak hartzen. Zu joan gozu Bilborat? Ez dut pentsatzen, justu biegun lehenuan naizelako, eta sartu behar, ikusiko, baina momentuz, uste dut distantzian ospatuko utala. Amaia, hau telebista da gezurrak erraiten aldira batzutan fiskat. Beraz, bai joanen iz, eta ustat gau pasainen dutala, eta astelenean ez nizela lanera joanen ere. Hara, zure ikasleen bujarsoak konten dira horren jakiteaz. Hara, behitzo egiten dugu, zertan diren korrikakoak, Siberoko gau eskolak dira memento hontan, 30 kilometroa lasterkatzen ari, eta amikuzerat urbiltzen ari gira. Gaizki ezagutzen dut eskualde hori, baina hor da Basena Bajeko muga, beraz. Hor askifite pasatuko dutena. Eta beste Aldaka, Gaztetxeak, Itzikatzan, Burgaintzi, Gaitamik, Elkartasuna amikuzen horiek dira ondoko lekuko ere maileak izanen direnak. Hori beraz, amikuzerat heltzean Arue Etxarri eta Domintxinen gaindi. Azpimarratu nahi dut, ala ere, amikuzen aspalditik etzela egunaz pastu, edo etzela pastu ere. Uste dut, Dona Paulen barkatu. Ara? Dona Paulen badu urteak etzela pastu, eta biziki konten dira korrika hartzia gaur. Ara, baliozin kexatzea behaz. Bai. Ez da gitorrik don fruitua eman, baina. Ara, hasteko. Pasatzen dira, ara, aitzina ari doala, furgoneta ere ikusten dugu, Nafarroko kateekin, ikurinarekin,
Usten dugu, ala ere batzu gelditu direla gardo batzu edateko bidean. Ara, korrika, 24. korrika segitzen ari girela kanalduden zuzenean, baditugu jendeak ere bide bazterreko jendeekin mintzatzen direnak, miren dupui aitz aldanarekin da, Pantxika maiti aldiz makin troitinorekin, eta ara, pixka bat berantago ere behiz atxemanen ditugu, ikusteko zertan diren, eta ze giro den bide bazterrean, lekuko ere maileak Hala, mementoan, ikusi ditugu batzuk kantuz, ikusi ditugu... Batzuk saltoka, abujak ere bat ziren bide bazterrean. Azpimarretzekoa da, ala ere, antolaketa lan jaldoi hori ez dena ikusten korrika egiten delarik, baina sekuritate aldetik, seinaletika aldetik, animaleko lan bada, eta bolondresek egiten dutena ein handi batean, beraz, ala ere, txalotzekoa. Bai, bizten dena. Ara, ikusia dugu zera, janen dut, egigorarena, eta musika pixkatekin segitzen dugun edo konexiorik badugun, ez nik uste musika pixka bat, musika pixka bat entzunen dugu, zera laster Pantxika maitia japatuko baitugu, bide bazterreko korrikalariekin, badugu bideoklipa bat? Badugu artxibo bat ikusteko. Bai, beraz, korrika gajuzetik maulera 2017an hori ginuk ikusi behar orain, ez du hain aspaldi. 20. korrika zen. 20. korrika. Euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara adinako askatasunaren aldeko itxaron. Bagoaz Euskal Herritik mundura, eskua emanaz elkarri, bideak direla gure lotura, urratsak direla gure oinarri. Bagoaz korrika, elkarrentzuna zekar ulertzera. Bagoaz korrika, euskara eman da elkar bizitzera. Ara, korrikaren giroan segitzen dugula, zerritu zira zure buraren ikustea, Jone? Korrikaren giroan eta gu hemen dena salatzeko urgoinatik ari gira eta Siberotik basena bajera pasatzen ari delarik korrika
momentu untan. Bai, itzuli eder bat inen du, basena fajoan bahana. Sibiroko irudi poietak izan ditugu, eta erten ari ginen, amikusen sartzen ari dela, eta aspaldiko partez, Dona Paulera beraz joanen dela. Beraz, gaineraten hori honian aurrek ere parte hartzen alko dute, pentsatzen dute izanen dela. Kajikak ongi beta ikusiko ditugu ustez, Dona Paulera. Eta beraz, ikusi duzue, telebistan ez da deus gordetzen bat ditugula gomita batzu gure artean. Eta Jone Josie, atxaldeon? Ara, zu Euskara teknikaria zira, mitxkan nintzatko gira zure lanaz, eta erriko etxetan, eta ze lan egiten alde, ez gira politikaz nintzatuko, biziki arauzo jotzak direla zuretzat eta guretzat, orduan pixka bat ara, zure egunerokoak gehiago. Aipatuko dugu eta korrikarekin duzuna ahemana. Eta beste gomita, bainat lagetx, zu kirolaria, kirolak duraduna? Hori, gehiago. Lehenago pixkat kirolaria. Bai. Urruñarrak, bai. Urruñarrak taldeko zurekin ere pixkat aipatuko dugu elkartea eta euskara nola praktikatzen duzuen eta korrikari buruz ere. Ara, nola senditzen ziren ez du pertsonalki eta nola senditzen zizten elkartean. Berba asko gira elkartea aurkeztuz, bainat, maiten aldituzu pixkat txifre batzu, eta ze kirola egiten den? 700 gira. 700? Bai, eta baditugu hiru sekzion, erraten alda, pilota, handbala eta rubia. Elkarrekin gira, aurten egiten dugu 1 urte. Bai? Pilota hasi zen, hori zen lehenbiziko kirola. Eta geroztik, behatzita Urugoita amaretan handbala eta rubia sartu ziren biak. Eta hiruak gira, eta ere sartu gira, ere sekzion bertze bat dela 3 urte, da Sportzante egiten dugu. Urbiltzen alduzu mikroaskat, bai, Sportzante beraz osagarri. Eta hori dikitzen da, jende guzieri, piskat, zailetasun duziak bat dutela piskat kirola egiteko, algotzen ditugu. Dola 1 urte hasi ziren horiek, orain segitzen dute Sportzante egiten hori da. Gelditzen dienak bai. Eta zer du leku gehien hartzen pilotak, ala ere, edo? Gehienak ditu handbalak, zan ditu gehiago oino, baina oraindik ere ditu berregun eta 30 hola. Ados, mutikotan eska. Mutikotan eska, hortakotz. Eta handbalak egiten ditu biak, rubiak ere, baina berria da, piskat rubian neskak orain hartzen direla, eta pilotan ere behar dira biak, ez da piskat gutiago, ez da ekipo motxoa sartzen pilotan bezke bertzetaldetan bezala. Ganduzu, 1 urte sortua dela, elkarte zaharra da, beraz? Badakizu historiaz, piskat nola hasi zen ordean? Zen apesa batekin, normalki zen klika, bateri fanfar erraten dena. Gara irtako elkarte gehienak bezala. Sartu ziren, eta hor pilotian aizien, me piskat hor plazetan, etzen txapelketik. Txapelketak hasi dira bakarrik gerla antzin, biharren gerla antzin, piskat lehenago, gehiago. Eta hola hasi da, eta txapelketa ez ziren anitz menturtan. Gero hasi da bakarrik irogoi amar txapelketak ongi sartzen eta handitu gira hola piskat pilota, handitu da piskat eskuz bakarrik, menon xarez, palas, joko garbin eta hola. Zein dira zuen indar handienak? Handienak? Bai. Edo maila gorrenean arizizten disiplinak adibidez. Maila gehienak antzien handbalak haitu dira Nacional 2, neskak, orain gutiago, piskat generazion bat gelditu da, piskat zailatasun batzuk bat dute. Handbalan hori, Rubian haitu dira Federal 3 arte, eta orain hori barka iguara, generazion bat gelditu ere, hor Regional 2 airi dira. Hor gaztiak aitzen, formakuntza, berezia dugu, eta
bariatzen dugu formazkuntza hori, gaztiak pixkat helduetan sartzen direlanik, pixkat atxikitzia gure taldetan. Eta gero pilotan izan ditugu txapelketa, munduko txapelketak, hori handienak horiek dira. Izan dugu Jean-Philippe Dondo eskuz, izan dugu Silvia Altzuet, izan dugu Arnaud Bergerot, palaz. Hola, txapelke Patrick Eskuja, berenak hor internazionali gurut pilotan izan gira. Eta bolondresak baizik ari dira, elkartean edo badituzi ere, ez dakit, ezitzaile profesionalak edo, jana edut, ze baliabide duzue? Entrenatzaileak dira bolondresak? Denak bolondresak. Bai, hanbalak izan dugu bat, zalarriz, bat, meba ez dugu txikiz, eta sobera presak bertiren, badugu bizitzeko behar da diru anitz, autobusak anitz kontatzen daute, orduan zailatasun horietan dugu, orduan bada funtzionatzeko jadanik horrekin dirua dena hortantz gantatzen da, ez dugu diru gehiago pagatzeko norbait entrenatzeko. Gero dugu anitz lehengo jokolariak, nego bezala, aniz dira pariotan, erojubian, taldean egoten dira, eta hor entrenatzen dira, gaztiak entrenatzen eta hori da gure indarra, zenta kompetantzan ditute anitz, pilotak, pilotan, jubian, eta hortakotz ere gaztiak maila ona dute, orain, kiroluzietan. Eskuarak zuen elkartean ze leku du, eta bada gogoeta bat horren inguruan? Eskuara, badu eskuara label, eskuarari bai dugu sartuak, konvenzionea bat sartua dugu errikotxeakin, eta esatzen dugu baliatzea hori, eremu sozialetan, mailetan, afitxetan, ahi dugun lekuetan, logoa ere emanat dugu kiroltzelaian, kiroltegian, guretzat garantitsua da, gero zailatasuna da entrenatzaileak baliatzea eskuara entrenatzen duten mutiko zute denek jakiten eta hori dugu pixkat zailatasun hori. Gero, geroztik eta gehiago eskuara eskoletan bada. Hori baliatzen da, ikusten dugu eskubaloian, jubian eta pilotan ere, ikusten dugu aurrak mintzatzen gehiago eskuara zala ere. Beren artean gehiago baliatzen dute, doaz maiturte baino? Gehiago entrenatzaileak piskat jakitela, piskat hori baliatzeko. Beren hitz batzuek, beren erranez pilotan, utzi, zuri, gauzanitz, hola, piskat, egiten da ere ez, ditugu ere pilotan buraso, kastolako burasoak entrenatzen dutenak, eta Eta beste kiroletan? Piskat kiroletan, piskat gutiago. Piskat gutiago, ikusten, hori ikastolakin eta anitz etortzen da pilotat, gauzak, tropada etortzen dira, eta burasoekin, piskat eskoan. Gero bertze, piskat zaila du, bertze kilotan, piskat zailago. Korrikan parte hartuko duzue, elkarte gisa? Bada eskola, gero beha minan. Hori da. Eta nera dinan, zaila da, biak nera dinan. Zeikasle xintxoak, denak. Bizpailu badakit eginen dutera, kiroltekia, jana haute, hartuko dukera, lekuko hartuko dutera. Ikusiko dut, alba dut, bai. Ikusi bada, gero, ongi lana, bertia, nola dena ongi antolatu. Eta dugu aurten piskat. Bai, aurten zientxanda da, ordutegi txerra ukaitia. Hola da.
Jone Josie, zu beraz Eriko etxean Euskara teknikari zira. Aipatzen zuen label hori, zehazten alduzu zer den eta nola lantzen duzuen? Bai, orduan gure nire zerbitzuak, Euskara zerbitzuak, 3 helburu finkatu dizkio bere buruari, bere egin betekizunai. Lehena da transmisioa, bigarrena sentiberatzia eta hirugarrena beraz bizi soziala. Bai, Eriko etxe barnean, baina ere kanpoan. Kanpoa lantzeko, guk erabaki ginuen hitzarmen bat egitea bai Euskarari ziortagiriaren elkartearekin. Arek teknikari bat hartu du juina lantzeko. Eta teknikaria joan da Eriko eragile gehienen gana, hots publikoa ajera egiten dieten eragilen gana. Izan ostatu, izan elkarte, izan zerbitzu. Eta horrekin osatu dugu Euskararen mapa. Juinako Euskararen mapa. Eta egia da, biziki argituak izan giraz emaitzaikin, 20 bat eragilek hartu dute ziortagirea. Hori ziortagirea Erikoetxeak eskaintzen du. Eta helburua da, ez baitez bada identifikatzea bakarrik Euskaraz ari direnak, baditugu, biztan da. Baina ere Euskararen alde urratsak eman nahi dituztenak, baina ez dakitenak nola egin. Eta hortan elkarte horrek ditu laguntzen, diagnostiko bat eginez, eta gero neurriak plantan ezartzen lagundu zala nola itzulpena, simple labela duen eragile batek deitzen aldu Euskararira eta bere itzulpenak baditu. Beraz, etortzen dela gure ekosistema, Euskararen ekosistema fiskat indartzera eta ikusgarriagoa egitera. Segituko dugu zurekin mintzatzen, zure egunerokoa nola pasatzen den lan horren inguruan, behinat lajetxe zaude gurekin. Eginen dugu pausa tipi bat, pausa musikal bat, basa burutik bideoklipa begiratuko baitugu, aurten egin baitute bereziki bideoklip bat, markatzeko, Siberotik abiatzen zela, Korrika aurtengo edizio hori, so egiten dugu, ondotik komentatuko dugu pixka bat. Basabutik zaiku abiatzen, ibenko eritipiak iharausiz. Aize buek batek gutu hartzen, uizkuntzain bidia erakutsiz. Hasigien gordaska euskaraz ikasten, gordarte eta ezkatz bizi arazten. Taman genion olha, herrian plantatuz ikastola. Arbaian unpetiara eta basaburian, gure nortarzuna dugu Euskara. Euskara gara gütük etzuzun gütün, halaber, euskalki otan, gure euskalki orotan, mintzoa heda zabalde zagun. Sibagiako Madalena dugu bertan, sorne utzu eta landetan. Transmision eta jabilpenari etxeka, atalatze bibo berguduka. Arbaian unpetiarra eta basaburian, gure nortarzuna dugu Euskaran. Euskara gara gütük etzuzun gütün, halaber. Euskalki otan, gure euskalki orotan, ama mintzoa eda zabalde
zena dugu euskara. Euskara gara gütük etzuzun gütün. Halaber euskalki otan, gure euskalki orotan, ama mitzua eda zabal dezagun. Arbaian unpetiarra eta basaburian, gure nortarzuna dugu euskara. Euskara gara gütük etzuzun gütün. Halaber euskalki otan, gure euskalki orotan, ama mitzua eda zabal dezagun. Allez, inscrivez-vous là, toi, allez. Ah, on va faire le début, c'est YouTube. Bah, Siberutarrek hartu duten iniziatiba, beren baitarik? Bai, haien ganatu dute abiatzia, eta bai, bizki poita. Hori da, eta idatzia zene, baina Ana Iraolak du testua idatzi, Oian eta Elza Oliak zinez izan dira, musika eta filmak eta egiten, eta nola ez, Niko Etxarten laguntza ere izan dute. Siberoko artistak. Hori da, erraitegin nuen, zetakek baino ahal gutiagorekin, dudarik gabe, baina... Indute zait zinez ADN Siberotaja duena, eta unkigarriatx baiten dut. Hori da. Siberutik ateraia da, iduriz korrika memento hontan, tenoruentan, xuxen bari magira, amikuse aldean da, etxarri aldean da, aldaka gaztetxeak ere mandu lekukoa, kitzikatzankek ere bai, gaintzi ditaike memento hontan, ara, ikusten dugu. Gaitamik. Gaitamikekoak dira hor, eraz. Ara, musikariak, lasterkari dira. Atxa izanen dute, normalki horiek. Hori bai, atxa eta... Ara, ikusten dugu, Ari direla, talde polita ere bada, memento hontan, ez dira erdi batean, baina... Ara, ari aitzina, beti... Korrika abiatu da, ostion, zeten horretan abiatu da xuxen, lauak terdik. Zeten horretan abiatu da xuxen. Ez, gu abiatu gira, lauak terditan. Iruak terditan edo abiatea zen. Atarratzetik eta ara, Siberuari agur ejan ondoan, basen abajen, dela, korrika. Jaiten ginen, segitzeko, ETB-en ere soiten alduziela, plataforman ikusten alda korrikaren segipena, bururarte ikusten alko da. Eta aplikazioan, bainan, batitek dio, behar bada... Etzen martxan ostean. Behar ba, jakasta gehiegi izan du, eta beharko dute hori, pixka bat hobetu ondoko egunetan, baina posible da abiatzia jendean hitzak behar bada ikusi nahi izan du, eta saturatu da, hola jaiten da, ez? Bai, ikuste, entzatzen iz behiz, ikusteko zer dion, baina... Nahi bauzi esoin, ea badiren ezagunak, holako kutzukatu pixkat. Domintxinen direla memento hontan. Nik zer jandut etxakin. Domintxinen txartiak dira, ara. Etxarri idatzia da, horrelta. Etxarri petiara ez hori, eskasuman hori.
bai, bon. Bien artian dira nun bait. Horko alderdian hasteko. Bon, eta beraz, gure platoan zaituzte egula, bainat Larretxe eta Jone Josie, Jone beraz zurekin aipatu dugu, Euskara bai labela, lotura eginez Urruñajak taldearekin. Bon, zu Erriko etxeak sortu duen postu batean zira, Euskara teknikari postuan. Pixka bat orokorkiago Urruña egia so eginez, Euskara, erabiltzen da, jendek ze osasunetan da, garaiuntan eskora Urruñan. Ez da erabatiko ikerketarik, neorketarik, jakiteko zonbat euskaldun baden errian. Nik uste plazan hasteko entzuten dela. Eta bestalde gure indarra edo erriaren indarra aurrak dira. Badira Urruñan 6 eskola, 10 eskola eta lehen maila. Denek guztiak eskaintzen dute euskaraz ikasteko aukera. Badugu biztanena Murgiltzean ikastola, baina ustot Maitesa ikusi duziela bada Erlaitza eskola baita ere. Gero badutugu pribatuan zen François Xavier Euskalaziaken dena eta berak edo euskara indartua proposatzen duena lehen mailan, 10 eskolan. Badugu Irierdiko eskola eta arek euskara indartua proposatzen du lehen urte arte, orten danik. Eta gero baditugu Oleta eta Zokoako eskolak, haiek ere sare elebidunean direnak. Ororen buru, sartzero azken 3 urtetan, aurren egoneko 62 molde batez, sare batez edo bestean, euskaraz ikasten du eta badu kontaktua euskararekin. Gero horrek ez du bermatzen erabilera, badakigu. Hortako ere garrantzitsua da, adibidez Urruñajak egiten duena, euskarari indar bat emanez, eta aisia importantea baita. Megisa bera, bakit gomita ukan baitu zue, Joseikan budo euskaraz egiten da, baina badugu ere Urruñako antzerki eskola euskaraz, beraz, pixkanaka ere kanpoko aisian euskaraz sartzen da. Horrez gain Erriko etxeak berak badu aixialdi zentroan elkargoarekin itzarmen bat, euskaraz josta deitzen dena, eta hor sekzio bat ere, sail bat irekidu euskaraz, Murgiltzean. Beraz, txuku, eta eskola pribatuak baita ere, badu tipi-tiapa, aixialdi zentroa dena, eta arek hortan 4 haste zilekitzen duena euskara utxian. Beraz, bada hor indar bat, orain, korrikarekin lotura iteko, helduak ditugu euskaldundu behar. Eta hori ez dugu lortu gau eskolarekin klaserik sortzen Urruñan, baititugu Hendaia eta Donibaneko gau eskola konduan askindartsuak direnak. Baina baditugu ala ere tokiko elkarteak klaseak emaiten edo bintza pratika proposatzen, Niamari ikusi duzielen bide euskarekin, beraz baditugu alternatibak euskara ere entzunarazteko, ikusgarri egiteko eta entzuteko. Uste dut, errantzun gauza bat bizki importantea dela, jaiten duzu, aisia importantea dela, euskara plazejari lotzea, eta ez bakarrik eskolan hitz egiten den hizkuntza bati, eta korrikak hori betetzen du ere atxemaiten dut egietan, erakusten du euskara besta dela, euskara dela ez dakit kohesio momentu bat, musika bat da, eta betetzen du ejola hori pixka bat erakargarriago egiteko hizkuntza. Bai, biztan dena, eta hori da, gure jaunketariko bat, ez da baita ez bada Urruñarena, baina ere lujalde mailan elkargoak eramaten duen hizkuntza politikarena. Hots, ongi da euskara ikastea, baina aurrek behar dute ere denbora gehiago kontaktuan hizkuntzarekin, eta alde ludikoan bestela ikasgai simple bat gelditzen da, eta ez du erabilirara eramaiten, eta ez du motivazioan eragiten. Beraz, saiatzen gira ditugun indarrekin Urruñan, bederen publiko hori eskaintza hori zabaltzen, izaiten alda ere ikusgarri gintzan, kulturarekin ere erabat lotzen da, badugu ere Elealai festibala, dena aurrendako euskarazko ikusgarri festibala, mini festibala, egun bakarrekoa da, mainan gogoak ginuen momentu bat eskaintzia, pixkat arnazgune gisa, horrek euskaraz kontsumitzeko edo. Beraz, saiatzen gira oportunitate guziak biltzen, maiatzen amasian ere, Eusferaren karietara, batekin zantolatuak dira Urruñan,
ikastolako Euskaraz bizitaldearekin eta Ziburuko liburu azokarekin, jokarin eto jarazten dugu main jokoekin, eta beraz, saiatzen gira, kohesio hori iten, Euskararen inguruan, eta ere izan dadin zubi, jango nuke Euskara ez dakiten nahi, piskat eskoa luzatzeko, eta gure gana hori biltzeko, eta hori egiten dugu kampainan bidez, eduela Ziburu Endaia eta Donibanen oitzunerekin bostali bat antolatu ginoen, plazara kolektiboarekin partaidetzan. Hori, gehien bat burasuei zuzendua, baina ere esplikatu nahi genien, zaitzen haien jola Euskaldun izan edo ez, aurrek akompainatzeko, eta haiek ere dira eredu. Saiatzen gira, hainbat ekintza, Euskara ikusgarri eta erakargarri egiteko. Hori da beraz zu Euskara teknikari zira, Erriko Etxeak sortu duen postu bat. Nola kokatzen da Euskara teknikari bat egian, badira elkarteak, badira eskolak, eta zure postua azkenan hori guztien artean nola kokatzen da, eta zer da egin behar duzuna? Nik jango nuke nire postua biziki zehar lehokoa dela. Euskara denetan sartu nahi baitut. Nahi baitugu. Eta denekin lan egin behar dela. Beraz nik azpimarratzen dut elkarlana eta sarea. Ni pixkat erdian naiz, baditut nire proiektuak, definitu ginituenak, diagnostiko baten bidez, zerbitzuekin lanean, hautetxi guziekin lanean, eta elkarten gana joz ere bai. Horrekin, hainbat neurri edo hainbat helburu eta ardatz finkatu ditugu. Eta gero proiektuak muntatzen dira. Ondoan nik dibidez aixiarekin landuko dut egonaldi bat, hor badugu mugaz gaindikoa dena, baina ustailean 15 urteko gaztentzako egonaldi biltari bat. Arantzatik, arantza oi hartzun urruina eta xara eginen duena. Gero elkarteekin gau beltza antolatzen dugu. Eskolekin saiatzen gira mediazio, pixkat egiten, ez dugu beti lortzen, baina adibidez, bai finko duguna da kultur transmisioa. Urtero, gai desberdinan inguruan, esku ikaskuntza eto jarazten dugu, tailerak ematera klase guziei. Eta gero badira behori, maiatzen 16an, nahi dugu zerbait egin esferaren inguruan, begoazen denak elkarrekin zerbait egitea. Beraz, nik uste dut gure lana dela oportunitateak baliatzea, galdu gabe begibistatik zeiniren gure helburuak, irudirenak, aipatu ditudanak horiek, eta denetan sartzea, zehar lehokoa eginez, eta elkarlanaren bidez. Euskara teknikari bakarra zira urruinan, bai? Bai, urruinan bai. Ados. Eta eskualde mailan, saretzen ziste beste egiekin ere, beste teknikariekin edo beste egiko etxekin? Bai, jakimer da gaur egun badirela teknikariak saran, azkainen, endaian, Donibanen, eta gero Biarritze eta Baionan, eta Kanbon. Beraz, elkargoarekin ahemanen gira eta bizpairu hilabetero biltzen gira, sare bilkurak egiten ditugu, eta gero ere proiektuka, aipatzen nuen, adibidez Mugaldeko udaleko hori sararekin, baina urte hasieran bagiran beste ekintza bat, Euskaren kriseilua aurrentzat eta hori azkainerekin kudeatu duguna, eta boia zamabostaldia Andaia eta Donibanerekin. Beraz, saiatzen gira ere elkarlanean egita, Euskarak ikuste dut gure dinamikak sortu behar ditugu egian, baina ez kokatu bakarrik egi mailan. Berda ikuspegi zabalago bat eta lujalde mailakoa. Euskara teknikariak ez dira hautetxean itzultzaileak. Pentsare izaketena edo hori berda kendu burutik itzulpena egiten dugu biztanda, baina ez da hasteko eta ustut orain ongi sartua dela buruetan teknikari bat ez dela itzultzaile bat, da garatzaile bat, gainera ez da euskarak teknikari jaten gehiago baina euskarak garatzaile eta gure jola askoz zabalagoa baita. Eta uste denetaik iten dugula, azkenean. Eta ez dugula ere sekulan deskonektatzen gure lanarekin. Bizan behar da vokazio bat uste dutela ere. Txiki bendu azkar bat. Ara, provokazio pixkatekin behar nuen, Barakien, Manuela. Zintxua zen. Barzela erantzuteko. Untsa erakutsi duzuela lana ere. Agu horrek sortzen dugu gure lana. Uste dut hori da gure indaja. Azkenean. Eta elkar lana, nik hori... eta esperimentatzeko ere aukera ematea.
Atxikitzen zaituztegu gurekin, pixkat aipatuko ditugu zuen oroitzapenak ere, korrikakoak eta baina mementoan badugu lotura bat korrikarekin, eta genoan baititugu bi talde ibiltzen direnak, eta aldiuntan Pantxika Maitia dugu atsemanen, Domintxine eta Donapale artean mintzatu alizan baita lekuko eramaile batzuekin. Goita hamasei garen kilometroan gira, Domintxinetik Donapaleurat doan bidean, eta zuekin gira bai, arratsaldeon guztieri, bide bazterretik, eta hemen ditugu amikusteko bi ikasle, Maneser dozentzi etxea kolegioan direnak, eta zuen izentipiak garantzia ditut. Beraz, nor zidezte? Maiana. Doia. Beraz, kolegiotik eskapatu zidezte gaur? Ze pasten da? Bada korrika eta joan gira asera egitera eta jertzera. 5 kilometro egin ditugu, baina baginen aukera bakrik biterdi egiteko. Beraz, kirola erakaslea zuekin zen? Bai, eta beste erakasle batzu ere. Eta nola bizi izan duzu, edera zen atarratzekoa, nola? Biziki edera zen, jende hainitz bazen euskararentzat eta bai, biziki untsa zen. Holan, korrikan, untxalaz, engeiamenduak hartzen dira. Zuen adinean, zen engeiamendu monta hartzen alda, murgilbide kolegio batean delarik gainera. Euskaraz aritzea, eta zakit. Irriten duzu, baina euskara, frantsesa, biak baliatzen dituzue ala ere? Bai, batzan frantsesa aitarekin edo personak, familiarekin batzan ez dute denak ezagutzen, baina gero entzatzen gira sustengatzea euskarala ere. Eta kolegioan zireztelarik zuen artean eta? Euskaraz, bai. Euskaraz ari zirezte? Bikain, eta kolegioan prestatia zinuten korrika gaurko eguna aintzin? Ez ginoen, aipatu ginoen, entzun ginoen kantua, baina gero izan dira korrikaren kantu guztiak animazioetan eta guzti, baina gero ez ginoen gauza handirik eginez. Eta nola atxeman duzea, urtengo kantua ikasi duzue? Ez dugu ikasi, aski untsa da, bai. Aski untsa? Hala, nahioko zinuten bestela izaitea, dinamikoago edo ez dakit? Untsa zen, dinamikoa zen, egiazki korrika egiteko untsa zen. Hala, eta guai berotzen ari, beroketak egiten ari, zemat eginen duzuen, nora arte joanen zirezte? Hor, mekekoa egiten dugu, kilometroa, eta gero auto bat hartzen dugu, eta egiten dugu amikusiko ikastolarena. Bibazuek, mire esker handi bat, eta Zelin ekarrarazten albalima duzuen ere ondorat, Zelinekin bi kalaka eginen ditugu, hemen gira beraz, horretarazten dugu, 36 garen kilometroan, Zelin Turroi zuzendaria, Larzabal kolegioko zuzendaria, pozik, hemen izaiteaz? Biziki, eta izan gira xantzaz atajatzen, eta hor bigarren pumpea eginen dugu. Eta atarratzen klase guziekin edo nahi zutenek edo nola antolatu duzu, antolaketa bat baita ere hau kolegioan? Antolaketa, baina niduritzen zait kolegioa han izan berzela, eta orduan dudari gabe erabaki dugu lau eta hirugarrenekoekin joaitea, zara ere unta 50 dira, eta hori guretako zinez xantza bat zen. Autobusez gantzirezte? Bai, autobusez joan gira, eta permititu diegu edo 2 kilometro eta erdi edo bosten egitea, eta gero berriz kolegiora, eta guai hemen. Hala, beraz, korrika, bai, biztan dena bat egiten duela, sehaskak korrikarekin nolaz ez, eta, horrek izan ditugu bi ikasle, euskara, badakigu ere, zoligaitzez frantsesa ere egiten dela, zoligaitzez erraiten dut, baina agian ez da zoligaitzez. Zene ustez adin hortan beti aipatu behar diegu, eta hor ahas bazekiten eta guk solastatu dugu haiekin, bazekiten norat joiten ziren, guhan izan behar ginela eta kontent, eta entxatu dugu haiekin gauzen solasak positiboa bilak arazten, justu espikatzeko, bai, gure tokia handa, batzuk euskaraz ikasten dute, gure ikasleak tipidanik badakite, eta hiei idera ere erakustea hangirera eta euskaraz indarra egin behar dugula egun hortan, bereziki. Bereziki, eta beste egunetan ere bai, erranduzu xantza bat,
Ara, xantza bat zela, atarratzetik abiatzea korrika. Egia da, xantza bat zela eta zoragarria zela. Izugarria zen, dena bazen, beraz, arona, hori komentatzen genuen, zinez familiez betea, sekuritate osoan, dena bazen, justu, arratsalde hori, eta untsa bizitzeko eta bihotzetik bizitu dugu hori. Eta pentsatzen dut, horrek eragina izanen duela ere, bai kolegioan, agian familietan ere, menturaz batzuk ez zuten korrika ezagutzen. Hori da, uste dut guri dela ere espikatzea ere korrika ez dela lasterkaldi bat, ez dela lehiaketarik, baizik eta pausua intzinatzen dela, berezia dela korrika hori eta bizitu behar dugula denok. Eta hunen ondotik zer kolegioan, segituko duzue normaltasunez? Arrunt, uste dut bihar eginen dugu aipamen bat, jakiteko nola bizitu duten, ea segitu duten, berbakituak izanen dira bihar baina badakigu eta onerako da, eta gero aintzinatuko da, urratxez gu ere. Ara, bihar martxoaren 20 izanen gira, eta badakigu Ostibarren ere itzordu polit bat izanen dela. Beraz, ongi entzun balin badut ikaslek parte hartuko dute ere, erranen dugu, korrika alternatibo bat egiten dela Ostibarre alderan. Aipatzen alda guzu bizpairu hitzez? Ez da sekulan finitzen, eta pentsatzen genuen Ostibarren ere balio zela zerbait begikliska baten egitea. Beraz, mekak ere parte hartuko du, eta gero finituko dugu festa baten inguruan, justu ospatzeko ere korrika. Festa beraz, Edo lehenik korrika, eta gero festa berda. Galiten da denbora eta energia. Energia geldituko da, dudarik ez, unek emaiten du. Mileskera handi bat, ordean oiana urbiltzen albalin bada, utziko dugu lekua oianari, oiana ikusten zaitut, badakit aspertua zirela, prentsaren aintzinean agertzea, baina ala ere, nola bizi izan duzu oiana lajandaburu, beraz, erakaslea, soitako ikastolan, eta bi ikastolen izenean, Siberoaren izenean, mintzatu zira atarratzen, nola bizi izan duzu. Zigarriko emozioa, harri-garri, ez dit hor hitzik atzamaiten hainbeste zen ametsetan izan, harri-garri. Ez ginoen sekulan ikusi, atarratze hola oinbeste kolorekin, oinbeste jenderekin, leku guzitatik etorriak, egoaldetik ere hainiz, espero dut Siberotik ere? Bai, egia duzu, eta justut uskaen alte, hoi segur ez dugula sekulan ikusi, eta korrika abiatu dela eke hokoan ohan jente paketa batu duzu, gio eder batetan, eta emozio angian uanoe, geho maulen jarraikiko digin, eta pilak osokik argatu iktugu naintzina junteko. Lan handia izan da, erten ginuen militante hainiz, bolondrez, laguntzaile, animalia izan da, animalia izaiteko behar da jende. Bai. Eta lan handia duz, bena berbatin jarrutarzun handi bat, egia guk xantzek enginizun igane kainan, gehoz badakizuga atarratzen abiatzen dela, eta motibatu gututzu, belhanaldi desberdinak, alkarte desberdinak, eta bai lana da, bai, segur, bada rolako, badizu hamar bat egun hor zinez bagunila mi bat presione eta zainetan ginela, bena zain hunak tutzu hoiko emozio hunak. Osagarriaren zat, hori guziak. Mire esker handi bat oiana eta horbildu zauku kamioneta, furgoneta orain bizkarrekoak banatzeko, saltzeko eta banatzeko, eta guk ere gure bidea segituko dugu, sarri arte batik eta amaia. Bai, sarri hartio, Pantxika, raka, 36 kilometrotik ginuen hori beraz Domintxine eta Donapaleu artean, gero, aitzina egina du korrikak eta so egin, ze irudi ederrak. Bai. EHZ-etakoak, ara. Beti, haiek badute, beti artista kutsu bat. Ara, amikusen egotu den festivala, beratzen, eta ana ere hartu dute kilometroa. Eta ez daike erretxa horrekin lasterka egitea, ez? Ardi horrekin? Kriston beroa duzu azpian, ustez. Hortako eskia txikitzen dako besteak ikusteko nora duan. Bide bazterreat aterako zen bestena. Jatxezta hogeita amak urte edo hogeita amakaren edizioa. Ez. Ione badakizu. Ez, errandu, nanez, badu... Ogei
Ez, haintzineko gomita batek ejan du, goi urtetan zela, goi urte zituelarik zela lehena, beraz badu 50 bat urte, ustez. Ez, EHZ-ak. Bakatu, zerta zaizira. Ez, EHZ-ak, 30, zutikusi. Laro 50 edo laro 50 Ione? Ez zira. Nintzen. Galditen badu batxetek badaki. Gaztia nintzen. Ez dakit, duda bat. Me ustot 30 urte betetzen direla. Aurten bai egiten da. Aurten segur. Egiten dute liburu bat aurten omen ojoitzapenak eta testuak eta bilduz. Beraz 30 urte. Hori da. Ara, pixkat... Gaitik urruntzeko. Ez hain urrun, atxezetako gaitzien lasterka. Gaiari lotua gira jas. Eta gaiari lotuak izanen gira ere ondoko galderarekin, nik galdinen dautziat, zer den zuen lehen ojoitzapena korrikari lotutakoa. Ez dakitzen bat urte, baina... Nik baitut konkretuki hiru. Bat, lehena da, ez nuke janen, datak aldiz dakizkit, baina korrika txiki. Eta azkenean hortan txartu ginen, orda nik... Berroita marinen ditut. Beraz, aspaldi du. Oino ikastola etzen ezagutua, ez ginen, piskat indianoa ginen, eta ni Donibane loitzunen nintzen, pentsa eria. Baina badut horretzapen hori, gambeta kajikan, badira, baritut oino argazki batzu, hor surita beltzez, eta parte hartzea, eta ez genuen sobera ulartzen zertzen ikuste garaian, baina bai komunitate egiten genuela. Gero, beste bat pesta garaian Donibane eta Ziburuko iauteriekin orain pentsatu dut ikusi zehatxezatekoak, baina horretzen naiz korrika egin geduena goizeko bizpairu hor dutan, eta zirtxilez jantzia, eta erdi gaualdia egin genuen lehenago, beraz. Hori ere, ez jateko xoki. Baina, bon, biziki, bikaina zen, eta gero bukatzeko, ala ere, biziki unkegarrian eretzat, izan da duela 2 urte, Urruñako errikoetxeko kilometroan, nahi izan genuelako baritugu 12 langile formakuntzan, eta orduan nahi genituen omendu. Eta bemaider jarretxek eraman zuen lekukoa. Eta enetako inkigarria zen, zinez azkenean eskara nahi badugu zabaldu basteko errikoetxean, langileak dira hor oinari. Eta maider jarretxe? Nokda? Urruña jada ere bai. Familiakoa baina eskatu gonagoa. Adas. Egemer da, horten ere, lekukoa bilangileak hartuko dutela. Eta, bon, einautek ere hartuko dela. Semiak hartzen baitu, errikoetxearen izenean, lekukoa... Gaztia da. Mafia bat da, la Azteko izanen ditugu, bai, bi einaut eta Mikela Forestier baitere. Ez da ostegun bat. Eta egoizeko lauita da. Ziburutik sartzen, Gain behiti da, ematen diot. Ez du maitatuko entzuten bat. Zego goizeko lauetan da, momentura zinen duzuzena. 12 langile egin duzu, Euskalduntze prozesuan. Ejok erakusten duela ere, Euskararen importantzia urruñan, kontzientizatua dela, ez? Bai, eta gogoa. Zutan, talde biziki dinamikoa dugu ikasten duena, eta biziki arro gira. Bon, bebi baiek, zinez. Beinaten horretzapenak, ez ditugu entzona? Lehena zen, guk ikastolakin, ikastolako lehendakaria izan naiz urgun, dela ikastola 10 urte zituen, eta urratxak, batxe eginen ikastola handitzen, eta hor, lekuko hori hartu dutararik, lehendakaria nintzarik, indar, bazken energi bat burasuekin, eta hor guziak gibelean hartu ginoen lekuko sartzean urruñan, eta pasatu ginen errikoetxean ondoan, denak elkarrekin, denak kantuzka, torzen zerbait garantitxua guretzat, nola ikastola parte hartzen zuen, nola herrian ikusi ari zen, zenta zailatasun anitz kanditugu ikastola sartzeko, lehenengo burasuek egin dute indara, guk segitu dugu, eta hor guretzat zen, garantitxua guretzat.
bigarrena zen dela 2 urte, zen eta hor, berroita urte gehiago, eta lekukoa pausun hartu, aski pausun, eta behar da bide hori, erakordebuke zautzen bozu, bezala pixkat ereman behar da. Bai. Eta leko pasatu ginuen gaztetxeko gaztieri, gaztetxeak zutena lortu dute gaztetxea dela urte bat, dela 2 urte. Eta hor berak, takit, zuten onion uste dut gaztetxea larkoko hartu dela. Eta hori lartu dute, eta denak elgarrekin Urruñako plaza arte egin dugu bidaia, eta hor plazan jende anitza, 2 urte, animo anitza, eta bi horretzapen horiek dituk neki buruan bai. Ederki, mil esker bainat lajetxe eta Ione Josi gurekin izanek. Eta berriz jauzi bat eginen dugu korrikaren segipenera, eta Donapaleon dugu Miren Dupoi momentu untan, eta eduriz untsa inguratua, Miren, ze berri? Hori da, 21 kilometroan, eta hemen ditut Amikuse ikastolako aur batzuk, nombre handian etorririk, egunon? Egunon! Nola prestatu duzue edizio hori korrika? Egin duzue korrika tipi agian, eta gero ikasi duzue klasean prestatu duzue hori? Bai, egin dugu korrika tipi ikastolarekin, eta bai, egin lan zen korrika. Eta ulertzen duzue zer den korrika, zein diren korrikaren helburuak? Bai, korrikaren helburua da euskara sustengatzea, jendeek gehiago euskara mintzatzea eta ez euskara galtzea. Eta aekarentzat sosa irabaztea. Eta justuki hizkuntza aipatzeko, zuei duritzen zaizue, euskaraz aski ari ziztela eskolan, kanpoko tenorean ari zizte gehiago euskaraz edo frantsesez? Frantsesez! Bai, gara pixka bat frantsesez gehiago, eta bai, gehiago frantsesez mintzatzen dira, baina ez dakiko ez dela bat ere untsa. Eta esportsu bat egiten dugu. Saiatzen zizte albezain bat euskaraz aritzen, ulertzen duzue zertan den euskararen egoera? Bai. Mila esker, hain zenbat kilometro korrituko dituzue egun? Bat. Kilometro bat eta gero ikusiko dugu esportu bat ono balin badugu gehiago egiteko. Bi bazuek? Eta taloak janen ditugu. Noski, nola ez? Aupa taloa! Eta euskara. Aupa taloak eta euskara. Hori litzateke korrikaren lema berria azkenean. Amikuseko ikastolako aurrak. Lekuko hartuko duzu beraz? Bai. Duzu lekuko hartuko? En fait, lau gira hartzen lekukoa Chloe, ni, Andoni eta gexan bainan ez da Bekuraia hon, lekuko hartzeko eta kilometro hori egiteko. Badugu beste norbait ere bai, joaldunak, Kirimon joaldunak, bera zure jantziekin egiten duzu korrika, ez da sobera pixua korrika egitea. Egin dugu itzuli bat, joaldunak, ez dugu korrikarik eginen egun, eta gure kilometro egin dugu ikastolako aurrekin. Plazera da, transmisioa, gure euskara hizkuntza aurrak mintzatzea eta segitzea urgun, urteak. Eta zuen elkartearen aktibitatzea aipatzeko, justuki euskarari begira, zuek funtzionatzen duzu euskara hutsean, edo bidunean, edo gehiago frantsesez? Bietan, bai, euskara gure taldean badago asko eskaldunak, eta gero egiten ditugu ateraldiak euskarari buruz, korrika, EHZ, orain ez ditut denek burutan, voilà. Eta baduzue dataren bat iragartzeko, hor ari zizte korrikan, besta batean adituko zizte? Urrengoa zein dugu, urrengoa ez dakit zein dugu.
data gehiegi. Bai. Baditugu data asko aurten. Orduan, Nafarroan eguna, bai gorin, urrengoa, bai hori bera. Nafarroaren egunean, ikusiko ditugu Kirimondu aldunak, entzun ditugu zure kideak, utziko zaitugu zure kideekin doaiten, ez zinuke utxegin behar, hori ere utziko zaitugu doaiten, ikusten aldu zuen bezala, bada, diende andana bat Donapaulen, kamioiaren zain, beti ere, hor, ari dira dosarrak erosten, beraz, girozen ari da pixkanaka Donapaule. Untsa da, Miren, Miresker, eta aurtropa polita zinuen, eta ez dakite gezurrik erraiten, hori, untsa da, belaunaldi behia, hola da. Frantzesez mintzo direla, erraiten, dudari gabe. Miresker, Miren, sarrisago atxemanen zitugu behiz. Eta, horretan azko dugu, goita laugarren korrika segitzen ari girela, kanaldu den gira zuzenean, eta, da bai, Donapaleun dela korrika mementu ontan, Siberoa utzirik, ostean, atxalde astapenean atajatzetik abiaturik, eta beste lotura bat eginen dugu, laster pantxikaren ganat joanen gira, baina agurtuko ditugu lehenik, gurekin ditugunak, bi gazte sartu baitzauzkigu, atxaldeon? Atxaldeon. Bai, hainbeste aipatu dugu Urruñako gaztetxea saio untan, azkenean hor dugu gurekin. Beraz, zuen izenak Maialen Muruaga Zuzira, hori da. Eta... Mendi Manterola. Mendi Manterola. Baditugu pompa. Beraz, gaztetxearen izenean etorri zizte, gaztetxe behia. Aurkezten aldi guzue piskat proiektuan, noiztik ari zizte burrukan, noiz lortu duzue? Gure taldea dola 5 urte inguru, piskat Erriko etxe berriarekin berriz bultzatu zen, baina UGA elkartea, 2008-tik existitzen den elkartea da, eta beti borrokan aritu da Urruñan gaztetxe bat lortzeko, hori haintzin ere izan dira beste talde batzuk, baina gu 5 urte inguru edola. Aipatuko dugu gaztetxea, baina badugu beste lotura bat terrenoarekin, korrikarekin, esplikatuko daukuzue zer egiten duzuen, eta nola pasatzen den hori guzia, baina pantxika maitia, Donapalen zaitugu. Hara, Donapaleon pasatzean jendia ikusi dugu, argia ikusi dugu, beraz gelditu gira Donapaleo erdian, eta hemen jende multxo bat harrapatu dugu, Maider Galeraz, zu gau eskolan lanean arizira gau eskolan, eta amikuseko kilometra hauen guzien antolatzaile zira, beraz zer adita jendia gure gibelean? Korrikaren behar da. Hara, Donapaleon pasatzean jendia ikusi dugu, argia ikusi dugu, beraz gelditu gira Donapaleo erdian, eta hemen jende multxo bat harrapatu dugu, Maider Galeraz, zu gau eskolan lanean arizira gau eskolan, eta amikuseko kilometra hauen guzien antolatzaile zira, beraz zer adita jendia gure gibelean? Korrikaren behar da. Hor antolatu dugu, eman dugu pantaila bat segitzeko korrika zuzenean. Beraz, pixka bat giroa berotzeko, jendea sartzeko zinez korrika giroan. Eta hor, presatu gira korrika pasa dain Donapauletik. Eta hoja, eta gero aldiz antolatuko dugu besta bat, airetik gelan izanen dena, beraz kontzertuak izanen dira, ostatua, taloak, kontzertuetan izan dira Gaitamik eta Andonio Jokiegi, eta hoja. Hala, gomita egina jendeari hurbiltzeko, besta aipatu duzu, baina 30 kilometroa bazinituzten zuek banatzeko, nola eginda erreski, jendea hurbiltzen da, aurpegi berriak agertu dira? Beraz bat ditugu 29 kilometroa amikuzen ahioetik mehainea arte, eta urten ikusizeten horretan pasatzen den, bizki erreski bete dira, doblatu dira lekuko eramailea kilometro, eta hoja, bai? Aurpegi
ezagun, ez ezagun bat, Pol Lacroix, baina elkartea bai, oso ezaguna, Zabalik elkarteak, ez baitu olako itzordu bat utxe egiten, Pol? Ez, biztan da, bi urteetai, korrika guzietan hartzen dugu kilometra, eta urten eman dakute erdia bakarrik, Euskal Irratik iran erdizka, Dona Polen bergoita bigarrena, eta biztan da beti bezala kontent, hartzan katzia, hartzan hartzeko, egia erran Euskara horren beharra bat du, erabilpenak ono gehiago, eta horazek gira biziki ahulgiela, nunbait, eta ekintzak behar direla, beharko dira ono ize gehiago, beharko dira indarrak ono doblatu, zenta gien bezala gira, eta ahal bada beharko du hartza hartu. Eta korrika hortako, untsa da, hartza hartzen dugu, jendia ikusten dugu, guraia emaiten du, erronka berrien sortzeko, gauza berrien egiteko, gure ahalen arabera, bena da, gure xedetan, konbentzitu behar dugu jendia, eta hori, erakartu jendia guri, goxotasun hori partekatu, bizitu goxotasun hau, gure Zabalikenako gure historioa ikilan, eta historioan iten dugu lan bat, eta Montegan eukilan abiategira beste lan baten egitea, eta hori importanta da, guauna zer zen, guk ez dugu ikasi guauna zer zen, eta hori nahi du partekatu bestekilan, zer zen, Nafarroa ze historio den, guria zer den, eta nola integratu gehituzten, hor bada lana, lan hortan nahi gira, bena behar ginuke ono gehiago egin, ikusi zerronka den, hemen pentsatzen du, bakoitzak, elkarteak, errikoetxeak egiten dutze ekintza, batzu, bai. Bena erronka ondio da, eta ordean, batzutan pentsatzen da, hemen behar dela biteziaz kambiatu, erran nahi du murgitze sistema horrokortu, behar dugu pasatu beste biteziat. Eta, bestenez, ez dakit. Bena ez dugu esperantziak galtzen, eta guk iten aduna egiten du, gogo honez, eta umorea honitzekin, eta hori egan nahi dut, eta bakoitza beria indezan. Hori da, importanta, plazera partekatu behar dela ere bai, eta holarko ekimen batek, korrika batek, pasatzen delarik, hala egunean zehar, horrek okanen ditu ondorioak, maider jende gero eta gehiago urbilduko da, gau eskolaratez? Bai, espero dugu hala izanen dela, bai, ahas, jadanik hor, hainitz jende urbildu da, horrez gain egoaldeko hainitz aldu da, beraz etorri da, eta hori eskar entzuten ere hainitz euskara Donapaleuko kajiketan, eta pentsatzen dut, eta espero dut, bai, jende gehiago urbilduko dela gau eskolan, gau eskolarat izena emaiteko, eta beti urte guziz, korrika pasatu eta jendea urbiltzen da, interesatzen baita kurtsan hartzeko, eta hori da ontsa ere korrikarekin bai. Beraz, prest, zangoak berotuak, Pol, hemen nuli biliko zirezte? Hemen berian, Donapole berian, eta gero ni personalki gero behauzenako, han urruntxau, eta bai, goxoan, egia hemen, giro goxoa da, jende goxoan dau, eta hori biziki asa hartzen dugu. Ara, belaunaldi guziak hemen, elkarturik. Bi bazuek, mil esker handi bat, korrika laster urbilduko baita, usten zaituztegu, eta pixkat urrunago harrapatzen berriz. Gero arte. Untsa, sarri pantxika Donapaleutik, beraz. Ara, eskualde hartan dela, memento untan, korrika. Dugira behiz platorat, gure urruñako gazteekin, Abai, zera bat, gaztetxea aipatzen dugu. Urgain ikusi dut, ostean aipatu duzu uga, eta bai, urgain, uga zen, ojo, etzen izak, garaikoak dira horiek, urruñako gazte asamblea da, eta urgain? Bai. Nahi duenak esplika zela. Urgaina, izen bat atxeman egin nuen lekuari lotua, hor joan den urtean lokala ukan dugu, beraz nahi ginen hori izen bat lokalari lotua, eta ez ginuen sobra lortzen adosten, ez ginuen sobra inspiraziorik, eta azkenean gure taldeko lagun batek proposatu zuen, piskat, berak erraten zuen piskat irri egiteko bezala. Baina gero guk maitatu ginuen, zeda piskat kontrakzio bat urruñako gaztetxea egina, urga ina. Ados? Eta kokatua da, hor zaketan ikusten duzuen hor xoko hori piskat azpian,
Eta bada erlaitza eta itxasua ikusten da, beraz, pixkat uraren gainean gira, bazenola zentzu bikoitz bat. Eta gero izen hori hautatu ginuen, baina, Ados, beraz, badu urte bat gaztetxeak, hori da. Urte bat ospatzen du? Noiz ospatzen du urte bat? Ospatu dugu deia azaroan. Ados, beraz, urte bat pasa. Eta ze proposatzen duzie gaztetxean, ze dinamika da? Orduan lehen urtearen zat, entzatu gira hilabetero gauza bat antolatzen, izan gaualdiak, kontzertuak, main jokoak, itzaldiak, antzerki bat, proiektzio bat, Bopskat diretarik seiatzeko. Eta gero juniako bestak ere afterrak. Eta, ara, deia, metal gauak. Eta zenbat kidezizte, zenbat jende biltzen da proiektuaren inguruan? Orduan, hasieran 30 bat ginen, eta urteak joan ara, bat aiatu dugu erriko etxarekin ukaiteko, orduan, orain 10 bat aktibo, baina gero egunan bertan behar dugunan bada jende. Baina pixkat gutxo gazteak behar ditugu. Zenta ez gira sobera Bikain ortako ziste proiektuaren aipatzeko. Eta bai gazte berrian falta dugu hor, pixkat. Zeta beti berdinak gira eta... Bana besteko zenbat urte dituzue gaztetxean ziztenak momentuntan? Gaztenak... 26 gaztenak. Bai, nahi zinukete pixkat odol behitu eta... 19 urteko bat, me bon... Milia, nahi ditu lagunak. Bai, nire izpetxik edar. Ador. Nola pasatzen da antolatzeko eta erregularki biltzen ziste edo badelarik data zehatz bat hor iten duzien, nola pasatzen da? Gehiago hori, bat dugunean ekimen bat hor, pixkat hor urte estapetan siatu gira ikusten urte osoan zer ginuen, deia pixkat zeidea ginituen tola. Eta gero, hilabetean behin minimo, eta gero zerbait jubiltzen zaigunean, gehiago, beharen... Bera, bai. Baina ez gira biziki hola finkoak, edo biziki... Ez gira sobera antolatuak. Ez sobera. Eta beste gaztetxeekin, baduzu hegemanik, gauzak egiten dituzu elkarrekin, egia da, girela garai batean, gaztetxean izaiteko borrokatzeko garai bat izan da, eta azken garaietan gaztetxeak badira, baina aski etxirik gelditzen dira urte guzian, ziek kontrasentzu zaizizte, hor bete-betean aizizte, hilabete guziz zerbait. Beste gaztetxeekin hortzen duzu gauzak antolatzen, elkartzen, ez dakit? Hor, urtahilan egin genuen nola itzaldi bat, nola da, gaztetxean, topaketa edo... Bai, egin zuten saretze zerbait. Eta hor, enbata gaztetxeko, endaiako gaztetxeko ekin, itzaldi bat antolatu ginuen Venezuelako egoerari buruz, piskat. Baina horrein arte ez dugu sobra aukera aukan. Nahi ginuke, baina... Aski gutxi girenez, bat zuen zaila da... Bai, eta proiektuak ditan dira gero, tresna eskutan dugularik. Mendi badira ahlo batzu nahi dituzuenak indartu, eta berbada gehiago landu sail berezi bat? Sail berezi ez dakit, baina gazte berritasun hori, beti berdin-berdinak gira, eta azkenan erretzen gira. Piskat... Berritasun gaztetasun hori eta horiek berba horien gauza hartzea. Horein badela tokia, badela gaztetxe bat, lekukoa, kurkia bezala piskat hastea beste hori. Inen galdera zozo bat, Euskara gutxan funtzionatzen duzu, pentsatzen dut? Hasieran, ginituen Euskara gaztekitenak, orduan biskat bizkuntzetan lana ere, egeran, ez bakrik Euskaraz. Eta orain, hasieran ari zirenua ez dugu lertzen Euskaraz, frantsesara esten atziste, duku biskat bizkuntzetan. Baina orain, bost urte hor girela eta frantsesa dakitenak ere, ala ere Euskaraz ulertzen dute eta gehiago Euskaraz ari gira hor. Eta programazioaren aldetik Euskara da lehen esten duzuena? Ez dakit, musika talde bat edo... Zerbait antolatzerakoan... Gero dena Euskaraz egiten dugu, dena. Komunikazio guzia ere Euskaraz, beti... Bai taldeak, proiekzioak, altxalili ere erakarri dugu, dena... Eta proposatzen dituzuen ekitaldietan, nor urbiltzen da? Ze urruñarrak, urruñatik arratago?
Pixka denetatik, megia urguina aski zaila dela ere. Urguinajak ez dira, ni lehenik gaztetxea gabe ez nintzen urguinan egoten. Ziburu, doni bane azkainen. Baina urguina, eldu dira batzuk, baina... Bai, beti berdinak. Zaila da urguinajak erakartfe, urguinako jendeak ez doiturarik urguinan ateratzeko edo sobra urguinan bizitzeko sehatzen gira. Piskat gauza ez berdinak proposatzen ikusteko baina... Ez da betxe jes, bai. Urguinako gazteak beste elkarte batzuetan edo antolatu dira, zait komiteak badira, berba auzoetan ere, oletan badan ikuste besteak antolatzen dituzte ere. Badituzte ahemanak beste gazte, mugitzen diren beste gazteekin, urguinan? Bada, behar justuki korrikari begira, larun batean hor, elkartu gira Asia taldekoak, dira dantza talde bat, jauteriak antolatzea dituztenak urguinan. Besta komitea eta gu, eta hiru elkarteek gorrikari egun bat piskat pentsatu dugula main joko batzuekin, eta beraz, lehen aldia da iten dugula zerbait haiekin. Ez, jauteri ere egiten ginen. Jauteriak Asiarekin ere. Bai, jauteriak. Parte hartu ginen ere gau beltzan ere, dura bi urte. Piskat sehatzen gira, proposatzen digutenaren arabera ere. Bezaketan erantzun dudan. Erantzun duzu? Bikain, bat dituzte proiektuak, atxamaiten dut, ere egian ejotzeko, jendea erakartzeko, egi bakotxak bat ditu bere bizi pratikak ere eta jaiten duzuena, egi batzutan jendeak bat du joiteko ondoko egira edo eta berdira gauzak behitz kokatu. Korrikaren zat, zerbait pentsatia duzia gaztetxean edo elduten aste artean? Pentsatu ginen dugu larun bateko gaualdi hori hor, hiru elkarten artean. Eta gero, justu goxari txiki bat plazan, ez da goizeko lauetan pasten da urguinan. Eta, ara, ikusiko. Kilometroa bukatzen lortu. Dudatzen duzu? Ni pertsonalki ez bizbiki kirolaria. Zo gehiago, baina. Ez eginen dugu. Hala, kirol saioak behidin gaztetxean, forman izaiteko. Eniz kirolari handia, baina kilometroa partitzen delarik beste indar bat zitzen da. Ez da kilometroka pentsatu behar kantuka behar pentsatu kantua bukatu arte. Hori da, gero pagatzen da bihastez. Eskalerak ezin dira jautsi. Hori da, korrikaren txarma. Eta horretzapenak aipatzen baititugu, ez da? Korrika, zuen lehen biziko korrikak gogoan dituzu edo baituzu horretzapen batzu, irudi batzu heldu zauzkizuenak korrika aipatzean? Korrika txikitan, ez dut sobra horretzapen, korrika txiki bai ikastolarekin, eta gero kolegioan bai kolegioko kilometroa, bai nitzetan antorza bat banuen. Baina bai hori, hola gauez, piskat... Antorza diplomatikoa edo... Egiazkoa, Eta... Bai, gero gaztetxearekin, hor joan dola 2 urte, gaztetxeko batek piztu zituen bengala batzuk, eta horitzez gibeleko jendea gero plenitu zela, denak itotzen zirela. Manifetan bezala zela. Berda kalkulatu aizearen arabera. Hori da, hori bai, momentu egingarri bat, baina gero, zaketu. Nik ere gaztetan, gazte-gaztez nahi sobera horreit, badakit betidanik korkia egin dola aitamaekin. Gero, zakit mugako parte hori hor, endaiatik irunera hori bai egia momentu batzuk hor markanteak direla. Hortaz horreitzen naiz, eta gero, bai kolegioan gehiago, horreitzen naiz. Txiki-txikitan, ez naiz, zakit joaten nintzen, zakit. Duela 2 urteko eltzea bai honan? Antzinezten? Bai. Ez da neok aipatzen joan dena aldikoa, nik nituzen zauta animaliko. Ez dizugu galdegin zuretzat zer den lehen horreitzapena eta unkigarriena. Denak galdin dugu eta? Egia egan bai honakoa, dila 2 urte, biziki unkigarria atxeman duen, bai, Anegiko etxea aitzinetik eta ikusten zen korrikan pasatzen uraren bestaldean, gaztetxearen aitzinean, gaztetxean bada, tindu eder hori eta ahi batzen ikusteago helmugain eta biziki unkigarria. Ara, partekatu dut, denea. Amaia, zurea? Unkigarrien egin dizuet leheno, egia da gure mugatugu ere bai, eta gure lagunak dira bestaldean, poita da lekukoa pastea zure lagunon bati, hori jatzua jaik asoetan. Eta nik eltze unkigarri bat, nik Donostin dola, zenbat zen? 6?
Ez dakit. 6 urte uste dut. Unkigarria atxeman nuen, eltzea, biziki. Beste momentu unkigarri bat, ez dakit, balio du begiratzea pantailan gertatzen ari dena, Dona Paleona. Kilimoneko ziganteak, ibelian. Salvador Tamakin lasterka ari dira. Aur tropa bat. Colin ere lasterka, ara lasterka elgarri pasatzen lekukoa horiek txandaka. Ogoitzapen anstezinak dira, helduentzat baina aurrentzat ere izten dena, iluna bajean, orain, izten duela. Eta, Dona Paleun, memento hontan. Txaloak bai, dudarik gabe. Zuek ere gauaz berko zea izan, elduden hastean. Eta gu hemen izanen, edo beste batzuk, kanaldude hasteko hemen izanen da, ere ez gauaz, hori janen dugu haste artean. Eginen baitugu segipen bat gaur bezalako xea, hori izanen da. Itxasu eta lehuntzeren artean izanen den pasartean. Atxaldean, hori da. Han izanen izte genuan aldi. Egia. Reporter Sans Frontières. Bai, hori da. Bai, eta zinez, segipen haitia ere, ongi egiten dute hor gure laguntzailek, eta egia da berdela jendearen gana joan, batzutan itzorduak, tenorez izan, bada estres zerbait ez ere. Bai, baina jaren dazut, korrikan kilometroetan jendea ahigarria da, zoin egeski mintzo den, eta hor bada magia zerbait eta... Lotxak endiatu. Bai, ez denek, baina ala ere, bada egestasun bat mintzatzeko, eta ostion, esibirotakak kantu zaharazen ditugu hori beste eguna juntetan. Bai, egia da. Zaude, adostira, behar dugu nota adostu. Pam! Baita kite lasterkasik berko dela fiteskot. Hori da, baina nara, korrikak ekartzen du magia hori. Bai, eta beraz, zuen kilometroa, zeten horretan da? Jendea, motibatzeko, berba, hor dira gazteak ginen zuen gana? Espero. Goizeko lauak 10 gutxi zan, uste. Lauak 10 gutxi. Patarra beiti, patarra goiti? Beiti. Horten beiti, Importanta da xetasun hori ere, bai. Bilbora joaiteko gogoa? Planifikatua, azken momentuan erabakiko? Ez da planifikatua, baina bai gogoa dut, ane ustez joanen naiz, zakit horrendik norekin, baina... Itzuliko ere? Bai, laneko gero hastean, lana bada bai. Ara, zu joango duzu? Gogoa bai, gero ikusiko antolatzeko, baina bai, laneko hasterenan ere, ordan egun pasa. Ez dakit, berdin ojoitzapenak behiz piztuko ditugu. Ikusiko dugu beste bideoklip bat, aizan gira artxiboetan sekatzen, eta hor behar gu ere ez gira ojoitzen, edo baina Niko eta Paaparen klipa ikusiko genuke, 2007 nik ez dut ojoitzapenik urte horrena. Basua haukan nuen urte horretan? Nik uste dut ez dela memorablea ene urtean. Behar ikasketetan nintzen. Lehen urtea zinuken universitateko lehen urtea. Hora, gure bizian nintzen gira. Ikusi duzu, 2007an. Niko etxart eta apa, ikusten alditugu ja. Oilak bat bada uste dut. Heldu korrikari, heldu
Zeo hilak edera, ikusten ginena. Niko etxert, jende handana bat bazen, amaren alabak, eldrogas, bajikadakoa, beste. Dejatzen kantu hori. Bai. Swingatzen dura pixkat. Horretarazten da zueko, korrikaren segipena egiten ari girela, memento hontan Dona Paleon dela, ara ikusten ditugu, Amikuseko irratia, eta kompainia, Jone Barnet, txenola ez, Amikuseko, nor dira orain eramaileak, janean dut segidan, Zabalik eta Amikuseko irratia, eta lekukoa pasatuko dakote, hartzen ere kasketa josarekin, Amikuseko irratiko jendeak ikus dezan hor dela. Eta Erriko etxeak hartuko du nik uste ondotik lekukoa, eta azpimarratzeko, hauzapez, eskualduna. Horrek gaiten aldugu, trinkatua da. Ez dugu eraginen hauteskundeetan, beraz, bai, Dona Paleon. Hauzapez, eskualduna duela Dona Paleuk, eta... Eta gaztea. Aski gaztea. Zenbat du petiana izakarrek. Jana gazte ikusiz banabestekoa? Bai, hori dudarik gabe. Eta, uste dut orain moztu daukute, ustez, likukoaren pasatzea gertatuko, eta eginen dugu lotura bat, entxatuko gira hasteko egitea lotura bat bide bazterretik. Sajixako, Dona Paleu, eta gero segitzen du korrikak azpajne alderat doa, berriz egiten dut mapa pixka bat, Dona Paleu, bai azpajne erat buruz joanen da, eta gero garazirat buruz, zaizetik eta pasatuz. Bai, isarriak zaize. Hori da plana, eta hauzapez behia ikusten dugu, eta gazte jutzia direla lekukoa, lasterka ari direla, eta pentsatzen alda, emozio berezia izanen dutela. Dona Paleon memento hontan euskararen alde ari diren elkartek, eta hauzapezak berak nola ez. Hogera ikusi bengalak, unek kalkulatua du, nunden aizea, eta... Eta bazterian zahida, eta ez erdian. Ingeniari bat badugu, hogera ikuste. Edo meteorologo bat. Agian. Kubako bandera ere ikusten ginoen, alazana? Bai. Amaiaz zira banderologoa. Bai, Kubako bandera da. Kubako bandera. Eta Nafarroko kateak, nora ez, Dona Paleon. Korrikaren indarra. Senditzen duzu ezek ere, ez dakit, emozio berezi bat, eta... Bai. Hor, hiruak erditan, ikasleekin, afitxatu dugu pantailan, denak poz-pozik ginean begiratzen, eta bai, biziki unki garria da aldi oro, zerbait iten du, ezakit, polita da biziki. Gili-giliak. Pimpirinak. Eta naiz eta gauaren erdian izan, gero kontentzira eginik sartzen zira etxera, oino zonbait egunez, baduzu filma hori buruan ez. Korrika, ogoita laugarren, korrika Bilboraino doana tajatzetik abiatu dena atxalde untan eta esku mezu hori ikusiko, orten, nok duen irakurriko, nok duen idatzi mezu sekretu hori. Segur polita izanen dela. Dudarik gabe, Ez dut sekuran entzun, aurten bof, ez? Hau, fite idatzi, ez? Iski matean, hola, fite. Bai. Momentu hori zinez polita izanen da, emozionagarria da beti, eta egia da, gogotxu. Eta beratzira heltzeko. Eta ez dugu batera ipatu korrika kulturala, baina jakin behar da, ekitaldi anitz badirela Euskal Herri guzian, bada hoien bilduma justuki korrikako webgunean ikusten alda egutegia, eta zinez trumilka gauza antolatia dira, batez ere, gaur, bihar izanen dira iparaldean frango, beraz, ez dudatu, zen etxe ondan, segur da baino izanen dira. Hori da. Aipatu ez duguna, galdeinen dauzuet bakotxari, zuen kanturik gustukoena korrika gaitu kantu. Hainitz, zoin den, genik maite duzuna, eta ez da izu entzun behi duguna. Bizikit txarranei zola...
Zoin entzuten duzu zure buruan? Betagarrikoa maite nuen. Ah, bai. Betagarri, nola zen? Ongi etorri lagun. Bai, hori. Korrika karriketan. Hori da, bai. Euskara. Egia. Zurea? Eta berda, zirkoarena edo... bai, hori dejatzen hori. Zirkorrika. Motibat garria da. Bai. Bestak, berda antzi ditu dela. Bai. Gaztetaka, betagarrikoa ere. Hori polita zen ere niko etxartena hor. Bai. Amaia, zurea? Piritx eta bohotx bizi. Me, etzen kantu ofiziala hori nik uste? Ez, da kurrika txikirentzat egin azena. Biak egin dute aparte. Benak, bai. Ados. Kantatuko duzu? Ez. Eta big bainat, biztan da. Bai, feminena. Nola ez. Hori, finaz, hor ustut banituela, 8 behatzi urte, tub bat zan ikastola. Eta bai. Biztan dena, eta nik zer janezake, galdera ona. Mikel Laborena, simple, badu olako, ez dakit. Bakizu zen olako indar mistiko bat. Irigoiena nahiena. Bai. Ziki poita da. Parpen bat, parpen bi, eta... Biziki garbizalek kobra maiteatuko ez dutena. Bai. Ados, hori da. Eta proposatzen dauzet beste baten entzutea. Beste bat, eta so egiten dugu elgarrekin, eta gero agurtuko zaituztegu. Baina, zaute gurekin. Harro erri, korrika, 2024koa, so egiten dugu segidan. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Haua bizi-bizi prest nibelarriak, eskuz esku heldurik lertu ez darriak, argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea, ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu artekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika.
Hala, duela 2 urte prestatu zuten kantu berezia, Mursegok ere manik. Harro erri korrika, 2008 laukoa. 23 garen korrikakoa. Nungira memento untan. Ikasbidea, Donapaleon segitzen dugu. Hala, korrika. Hala, oai gaua da, ilundia du, eta segitzen dute lasterka motivaturik. Aurrak ere ari dira, edo nerabeak. Hala. Eta, proposatzen duzuet, joaitea bide bazterrerat, Pantxika maitia, Donapaleuko ateratzean atxemaiten zitugu. Hara, hemen gira Donapaleutik ateratzean garruzera buruz, benan amendu zen, Bai, ulertia dugu. Gaua ere urbiltzen ari zauku, ikaragarriko jendia zen Donapaleon, biziki edera zen korrika Donapaleon, eta hemen dugu Chantal Etxegarai, beraz eskola publikoko erakaslea, hori da, ikasbidea, deitzen da zuen eskola? Ikasbidea eskola, eta elebidun klasea badugu eskolan, eta naiz erakasle. Eta pentsatzen dut prestatu duzuela, ikaslekin ezuk ama eskolan dituzu eta... Ama eskola CP, bainan jadanik korrika txipian parte arte dugu ostiralian, eta orai presgira gure kilometroaren egiteko eskolaren izenean. Ikusten ditugu aurrak, mulunak, burrasoak urbiltzen ari, denak beren bizkarrekoak jantzten ari. Bizkarrekoak prestatu dituzu ere eskolan? Bai, korrika txipian dako, baina nik uste beste batzuek jarri dituzte. Eta Jean-Claude hemen dugu ere, amenduze onaso herriaren izenean, usaiako erran ginezake edo ez du hain aspaldi hartzen duzuela? Bigarren edo hirugarren aldiz hartzen dugu, Herrigoetxeak hartzen du bere kilometra, hementik basatzen baita. Duela 6 urte, uste dut mitinatik pasatzen zela, beraz ez dugu hartu, hemen pasatzen dela ere, ze horia errazu. Beraz gure izena pankartetan eta ikustia eta biztan dena, eta publizitate guztietan hemen duzu onaso, ez dugu utxiten ahal. Eta denak ados edo egiten duzie bat? Bai, bat egiten dugu. Eta izanen dira hemen gazte, xahar eta denetaik, amenduztarrak eta konseilukoak ere. Bikain, eta eskolan, seurniz burraso batzuek eta ez zutela ezagutzen korrika, eta zuen lana dela ere ezagutaraztea? Bai, hori, aurren bidez, eta emanten aldugu informazioa, eta behar da jakin gure eskolan ere burraso batzuek eskolan ikasten ari direla, beren haurrak klase libidunian dira, berak hasten dira eskolaren ikasten, edo hobetzen, alkan hartuz kurtso batzu. Bai, erraiten da lekuko hartzen delarik, engeiamendu bat hartzen dela, zuek ze engeiamendu hartzen duzue, hor burraso haurrekin, gehiago aritzea euskaraz menturaz, edo... Bai, beren, egia geroa hemen zabaltzen dela, eskolari gero eta gehiago Donapaleon, eta parada da, familia batzu ere etorri dira unat, eta hor sartzen dira Donapaleko giroan, eta gero eskolari buruz ere joiten dira, bai. Eragin baikorra du, ondorio baikorrak ditu korrikak. Urtetik urterat, iariz ere bidea hor egiten eta guzi jendia bai, hemen bide gurutze batean bai gira. Hala ere gauzak aldatu direla amikuse aldean, erraiten aldugu ez? Bai, korrikaren aldetik, bai, eskolaren aldetik, eta derrein lana bada eginik. Lana bada egiteko ala ere, bada egiteko atxikimendua garatu da, biziki garatu da, atxikimendua, dena ez da aski. Berak izun nire zain bat, behar dela erabili, eta erabilera, badugu xantier bat. Eta zuek ere, pentsatzen dut hori mintza araztea, haurrek parte, mintza dezaten euskar. Eskolaz mintzatzeko, behar da biziki landu, eta txipitik hasten dira, ama eskolan txipien maila, mena gero eta gehiago, gero emeki behar dute eskola hori hartu eta bariatu, eta untxa erabili alden bezain bat, beden. Bibazuek, beroketak eginak, edo, aizia osten ari zauku, Preskatzen ari du pixka bat. Bai, nik argazki hartuko dut, Korrika hautzia dut, nik argazki hartzeko idaniz.
Eta zuk zemat, noraino joan entzira zen da hor patargoiti izanen duzu. Kilometroa ahan bezan dutan, bezala, ikusiko. Haurekin, txipiekin, giletik txaka-txaka. Tipi-tiapa, korrika heldu da, mil esker handi bat, eta hemen beraz eskolak eta herriak hartuko dutela, gero hartuko dute Donapaleuko eta Xibaltarreko besta komiteek, lehengo Garruze, Bordaleko eskualetxekoak ere hemen izanen dira, eta ikusten duzu bazterrak mugitzen ari direla, beraz uste dut gaurko gure azken lotura genuela, hementik, amikusetik segituko du gero bidea, mehainetik azparnerat buruz, beraz usten zaituztegu korrikarekin eta ondoko egunak arte erraiten, zueri hitza, Batik eta Amaia amikusetik. Eta mil esker, Pantxika Maitia, segi arazirik korrika astapen hau terrenotik, bidetik, eta eskertuko dugu ere, Miren Dupui ere izan duguna, loturak egin ditugu arekin atxalde untan zehar, eta ikusten ez zirenak, kameran zirenak, Matin Troitino, eta haitz aldana. Ba, uste dut, ari dela urbiltzen elkar usteko momentua, istante. Tenorea dugu, Joan beharko dugu piskat berotzera lasterkaiteko, gukere? Hori da, zuk gau untan inen duzu. Bai. Eta bihar lo. Bon, untsa, entzatuko niz eguna zarrapatzea heldu den aste artean, posible balin bada. Urruñako gaztetxekoak, urgain elkartekoak, beraz, emileskak gurekin izanik, Maialen Muruaga iriart, eta Mendi Manterola, eta... Are, zuek ere animatu, eta animatu ingurukoak korrikara, eta jendea biltzen duzuen ere korrikatik gaztetxera sartzeko. Xokoletesnia datera. Badalan, baina bada girona, ez? Bai. Bon, hori bada. Ba, mil esker batik. Bai, mil esker zure Amaia. Mil esker zai. Eskertuko ditugu hainbat pertsona, zuek biztan dena, eta hemendik pasatu diren gomita guziak atxalde untan, eta saioa esteko tenorean, biztan da, mil esker aekari, segiola, jaka, mil esker korrikari, mil esker media bazketa kaseta edabideari, hauen lokalean plantatuak bai gira, saio unen egiteko, urruñan beraz, eta usten zaituztegu ere, begikeinu bat eginez Siberuari. Ez hori begiratua dugu. Bai, begiratua dugu. Berdin mil esker ere teknikan direnei, ez baititugu ikusten, baina gure... Balentriak eta segitu dituzte isixilik. Hori da. Ara, eta gu ari gira, hola, jaja, lagun artean bagine bakarrik bezala, baina egibelean bada jendea teknikan, ajeran eta lotura egiten, soinuan ere bai, mil esteker teknikari maiteak zueri ere bai. Ebe, aste artean, berriz, hemen tenoreak ez ditut begien aitzinean, baina hori zanen gira, itxasutik lehuntzerat joanen delarik, korrika, aste arte, atxaldean, mi esker deneri, izan untza. Aio, Amaia. Bai, fitarte. Bai.